Ba. Bai. Bai. Vale, perfecto. Ala! Aspaldiko. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsalde on dizuela eta ongi etorri bigarren kafearen 3. denboraldiko bigarren saiora. Nahastu egingo zara. Dagoeneko iritzi aldatu dut. Oso ondo, ekimenak egun bakarra iraundu, oso goiuri estail. Lasai. Entzun, aldaketak merezi du eta. Gaurko efemerideak errepasatzen aritu naiz eta derrigorrez aipatu beharreko gertakari bat ikusi dut. Asensio, danborarradak, mesedez. Gaurko egunez, 1953ko irailaren 21 Donostiako lehenengo nazioarteko astea ospatu zuten. Donostiako nazioarteko zinemaldiaren lehenengo ediziotzat hartzen da. Geroago ekitaldiari gaur egun izena jarri baitzioten. Asteark oraindik ez zuen zinemakoizleen elkarteen nazioarteko federazioaren errekonozimendurik. Beraz, atzerriko filmak proiektatu ziren arren, soilik Espainiakoak saritu ahal izan zituzten. Hiriko merkatari talde batek antolatu zuen. Badakizu zergatik? Donostiako uda dinamizatu eta luzatu nahi zutelako. Euskal Herriko gailurrak zutik haudenaren seinalea. Horregatik, gaur, zinemaldiaren urtebetetze eguna ospatzeko, zinema izango da gure saioko protagonista. Oso original, osea, esan dut bai, ondo, atzo bezala, bihar etzi eta etzi damu ez dela. Ez, baina gaur bereziki. Horregatik, sarrerarako pelikula bakarra aipatu beharrean, efemeridiak aipatuko ditut, eta zuek, hoiekin erlazionatutako pelikula bat esango didazue. Honek omenaldia baino azterketa dirudi, Ai, oiana, mesedez. Bida, hemen doa lehenengoa. Bai. Gaurko egunez, 1928an, Krasin izeneko izotz hausle barku bat Splitzer irletatik abiatu, eta 81 gradu eta 44 minutuko latitudera iritsi zen. Hori lortu zuen lehenengo ontzia izan zen. Eta orain guk zer, pelikula bat esan behar dugu? Nik badut bat, izotz hauslea zela santzuzu, ez da? Bai. Bueno, Snowpiercer, 2013ko Snowpiercer, zehazki, zinemaldiak hainbeste maite duen zinema zuzendari baten pelikula da. Bon John Jurena eta izotz hautsi zuen, bai. Oso ondo. Beste efemeride bat botako dut eta erlazionatua. Gaurko egunez, 1954an Nautilus itsaspekoa estreinatu zuten. Estatu Batuetako armadako itsaspekoa. Denbora luzez, urpean egon daiteken munduko lehen propultsio nuklearreko itsasontzia da. 20 korapiotik gorako abiadurarekin, azaleko itsasontzi gehienek baino azkarrago nabigatu dezake urpean. 1958an Iparpoloko izotzak urpean gurutzatzen lehena izan zen. Nautilus. Eta pelikula bat baino gehiago aipatuko ditut. 2000 urteko Rodney McDonalden Nautilus. 2003ko The League of Extraordinary Gentlemen, edo Jaun Harrigarrien Liga. Eta nola ez, 1954ko 20,000 Leagues Under the Sea. Euskarazko 20,000 legoa itsasazpitik. Hirukoa!
Hola, zuzenari gara. Mesedez, venga, ba. Bueno, nik esango dut efemeridea, bai? Adi. 1997an, Luis Carrero Blanco almirantea Espainiako gobernuko presidente orde izendatu zuen Frankok. Haze gertakaria. Carrero Blanco pelikula askotan ikusi dugu, famatuena agian Operación Ogro 1979an Gillo Porte-Corbok zuzendutako filma Eva Forestek idatzitako liburu eponimoan oinarritua. Filmak de David Di Donatello saria lortu zuen. Balada triste de trompetan ere Carrero Blancoren heriotza ikusi genuen. Alex de la Iglesiaren pelikula da hori, eta Veneziako zinemaldian zilarrezko lehoia irabazi zuen de la Iglesiak. Ara, Rafael. Guztia borobiltzeko, zinemaldian aurkeztu berri dute Rafaelismo, Movistar Plus edo Plusen telesail dokumentala. Esan dutenaren arabera, deskribapen intimo honek artistaren arrakasta, sekretu, beldur eta ametxetan sakontzen du, argitaratu gabeko ikusentzunezko materialaren bidez. Ez dugu esango nork, baina atzo norbaitek esan zegoen Rafael eta Julio Iglesias nahasten dituela. Gaztetxoen bate, seguru. Tira, beste efemerido bat aipatuko dizuet. Honekin pelikulak aipatzea oso erreza da. Izan ere, gaurko egunez jaio zen Ethan Cohen anaietako bat. Azken urteetako zinemagile ospetsunetarikoak dira. Cohen anaiek Fargo, The Big Lebowski, Hail Caesar edo No Country for Old Men pelikulak egin dituzte. Azken horrekin Javier Bardemek Oscar sari irabazi zuen gainera. Eta Bardemek atzo El Buen Patron estreinatu zuen zinemaldian. Bardem blanko da, enpresari ospetsu bat. Sari bat eman nahi diote, baina langileekin dituen arazoek kolokan jarriko dute gauzen norabide egokia. Mi vida se consume soportando esta rutina que me ahoga cada día más. Feliz del empresario, más calles en mis manos, mis riñones van a reventar. No tengo un puto duro, pero sigo cotizando a tu estado del bienestar. ¡Arriba! ¡Resistencia! Baina efemeride oso garrantzitsu bat aztu zaigu. Gaurko saioarekin erlazioztua duena. Gaurko saioarekin egin den lehenengo western pelikularen historia. Kuartangoko herritar bati western pelikula bat egitea otu zitzaion. Eta herri guztia animatu zen. Seta eraiki zuten, zaldiak ekarri, jantziak egin, eta pelikula amateurrark Almerian hainbat sari jaso zituen. Errealitateak fikzioa gainditzen du batzuetan. Batzuetan edo askotan, tamalez, gurean izango ditugu gaur Iñaki Alforja eta Iban Toledo volante baten historia dokumentalaren zuzendariak. 80ko hamarkadaren hasieran komando autonomo antikapitalistetako kidea zen Jose Miguel Etxeberria Álvarez Naparra desagerrarazi zuten. Anaiaren desagerpenak irekitako zauria sendatzeko asmoz, eneko anaiak 40 urte daramatza erantzunen bila. Muga zeharkatu baino lehen, ilargi beteko gau baten, makurtu nintzen lurra bera, atxekabez musukatzera, barkatu nazala, gerra. Bi pelikula horiek istorio unkigarria kontatzen dituzte. Eta emozio horiei aurre egiteko, gure terapeuta emozionala gonbidatu dugu gaur gurera. Dona Apellaniz Nieto. Itziar Ituñoren teknikatik abiatuta emozioi buruzko hainbat teoria aipatuko ditugu. Gainera, Instagramen 2 galdera bota dizkizuegu. Ea zer dioen Donak zuen erantzunen inguruan. Egin beharko dugu, zorionak zinemaldiari. Zorionak! Iraiak 21 ditu gaur eta asteartea da ongi etorri bigarren kafera.
Zuekin gure izarra dantzari profesionala aktorea Madrilen puripurian loria dastatzen ibili eta bigarren kafera itzuli eta gure koreografiarekin beldurra zuena Oiana Maritorenaken be! Kaixo! Eta begiratu dio Goiuri Zeizaran eri da pentsatu du, bronka eroriko zait, hemen bronka Goiuri botatzen ditu. Ez galdetu zergatik, baina gaur humorez etorri da. Ze egoizeko pelikula gustatu zaio, edo ez. Goiuri Zeizaran arratsaldeon! Ni naiz, el buen patrón, eta ez Javier Bardem. Eta izketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Elurbide gaur goizean pelikula ikusi dugu bai eta gauean beste ikusiko dugu eta jarraituko dugu gorain bat pelikula goitik bera aztertzen edo bere protagonistekin zertxo bai gehiago jakin nahien. Hementxe gara bigarren kafean esan da bezala ongi etorri gaur bigarrena du denboraldiak baina bigarren kafeak 254. Horixe, arratsaldeon guztioi, azken segundur arte dudan ibili naiz presneukan Madeleine Peyruren bertsioa, gehiago gustatzen zaidalakoan ez bueno, gaur Leonard Cohen protagonista izaki, akaso bere bertsioa jarri bar genuela, eta alaxe egin dut, baina pixka damutzen ari naiz. Kontatu, Leonard Cohen zergatinan protagonista, bestela jendeak pentsatuko du nahastu intzeala Ethan Cohenekin. Claro, Ethan Cohen ere aipatu dugulako gaur. Entzun Cohen eta orain kontatuko dizugu zergatik. Lift me like an olive branch and be my homeward dove. Dance me to the end of love. Bueno, Leonard Cohen gaur jartzeko arrazoia izan zitekeen akaso dela zinemaren historiak gehien erabili duen konposatzaile eta musikaria. Ze 77 geroztik dozenaka eta dozenaka pelikuletan agertu da. Werner Herzogen dokumental bada, Fata Morgana, eta bertan ere agertzen da Susana abesten edo McCabe and Mrs. Millers abesten, baina gerora, ez dakit, ehunka ez dugu esango, dozenaka ondo esan da dago eta askotan agertu da, bera, hainbat eta hainbat pelikuletan. Gaur protagonista horregatik izan zitekeen, baina Montrealen, Quebecen jaio zen irailaren 21 1924 Leonard Norman Cohen jauna, eta hau, bere kanturik ezagunetakoa, baina hau ere hainbat pelikuletan agertu dana, ze aipatu dudan Madeleine Peyruren bersio hori agertu zen Lucky You pelikulan, edo takaso, hemendik gertuago sentitzen dugun Isabel Coixeten Eleyin. Dance me to the wedding now, dance me on and on. Dance me very tenderly and dance me very long. We're both of us beneath our love, we're both of us above. Dance me to the end of love. Eta bestiala gozo-gozo entzungo dugu Donapeian iznito eseritzen den bitartean, eta horrela 3 maite duten faltan 4 maite dut izango ditugu hor. Bueno, eta zuenak nahi baduzu ere bai, idatzi. Dance me to the children who are asking to be born. Dance me through the curtains that our kisses have outworn. Raise a tent of shelter now, though every thread is torn. Dance me to the end of love. Arratsaleko 4:04 minutu zuzenean Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafean, guk maite duten tartean murgildu behar dugu. Azkenekoz Donapeian iznitu ikusi genuenean bustita zegoen, eta gaur lehor eta txukun etorri da. Donapeian iznieto, arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo ibili zinean biraguan? Super ondo. Hori buruz eritz egin behar dugu, egunen batean, ez dugu ez aipatu, baina bigarren kafeak hartu zuen
bere bustitzea edo. Eta gauza asko kontatu behar dira. Zine hasiko da maite dutekin. Oiana. Ni? Bai, koreografia ezagiteatik. Baina ondo indeet azkenian, behiratu intzaituzte, baina izan da horten txio momentu hori, ai, ama non ezan hau. Profesionala zealako, eski. Horrek ez du balio. Bueno, nire maite duta egia esan ez da oso originala izango, baina zinemaldian gaudela, pixkat horrekin lotuta. Askotan esaten da, zinemaldiaren aurretik beti egoten da jendea, nor etorriko da, ze famatu, ez dakizer, eta matetzaio nik uste garrantzi asko. Eta nik uste Donostiako zinemaldiak duen ezaugarri garrantzitsuenetako bat dela. Bat da, ikusleentzat dela, ikuslek egiten dutela zinemaldi hau posible, eta gainera bertan ikus daitezkeela pelikula batzuk akaso beste modu batera ikusiko ez genituzkenak. Eta nik maite dut, nik egia da zortea daukadala bertan lan egitekoa, eta bertan ezagutzen dituzu batean ekipo bat, korearra, turkiarra, errumaniakoa, eta maite dut zinemaldiak eskaintzen dizun aukera hori, niri pertsonalki lan egiten duzunean jende honekin egotekoa, beraien lana ezagutzekoa, beraien kultura askotan, ze beste herrialde batzutatik datuzenean beraien lanekin eta hitz egiten edo kontatzen digutenarekin hori ere ezagutzen dugu, eta orduan maite dut hori, eta gero zinemaldian dagoen publikoa, ikuslea. Eta eskerrak eman nahi nizkioke ikuslego horri ere. Ikuslego horri eskertzen diogu, eta esker hori uzatzen diogu, baina poxare ematen diogu gure estudioaren paretik aktoreak, eta jende ezaguna igarotzen denean, egoieri. Ezke guantxe iren eskolar pasada. Nere pelikuletan, zuzendari berri dan epaimaikidea da, eta horri biltzen da beti, egunero. Orduan zure laguna da? Ez. Ez teperarekin itzein ez. Zein dira zure saiak, gero itzein dugu Oiana Maritorenarekin, zebea zinemaldian lanean dabil, eta lanean dabil batez ere zinema proiekzioen edo pelikulen proiekzioen osteko solasaldi eta ekitaldi horiek gidatzen, baina sail konkretu batzuetan Oiana. Bai, normalean gu egotenga, tokatzen denarekin, baina niri bereziki aurten zinemira tokatu zai baten bat, Horizontes Latinos, zuzendari berriak, eta gero Made in Espaineko zehoze baino gutxi. Batez ere nik kursal bia egiten dut. Eta gero aurten iaz bezala kursal bateko aurkezpenak ere egin izan ditugu, baina hor lantaldea bakarrik aurkezten duzu eta ez da solasalik ere da. Gero kontatuko dizkigu gozatxo gehiago, ze hor dabil aktoreen eta zuzendarien, eta guri urruntxeago geratzen zaizkigun horietatik oso hurbil, eta hor ere badu noski zinemaldiak bere xarma. Dona, zure maite duta prestatu duzu? Edo denbora gitxo behar duzu? Fiska denbora Zu prestatu duzu Juri? Bai. Venga, zuko nik, nahi zune? Nik botako. Osondo? Bai, bida. Nik maite dut zinemaldian gertatzen den zerbait. Honakoa da. Zinemaldian, pelikula amaitzen denean, argiak ez dira segituan pizten. Ze pelikula ez da bukatzen azkeneko esaldia esaten denean, edo the end jartan duenan ez kredituak ikusi behar dira bukaeraraino. Eta hori gustatzen zait ez interesau dalako kredituetan. Baizik eta nik negar asko egiten dut pelikuletan. Eta orduan kredituetan denbora ematen dit malkoak lehortzeko. Eta orduan, malkoak lehortuta ditudanean orduan pizten dituzte argiak. Eta nik, azkeneko minutu terdi hori asko maite dut. Zenbatetan desiratu duzu, ikusten duzunean, nire hau etzegile gustatzen, baina gertatzen da baita zinemaldien ere kredituetan zehar jende altxatzen hasten dela, eta hor bada momentu intimo xamar batez, norbera bere onera itzultzeko, batez ere pelikulak norbera mugitu badu, eta ikusten hor jendean mugitzen, eta bake pixkat, edo. Baina zenbatetan pentsatu duzu, jasi direla, dena joaten dien, eta horrela, daukadan aurpegi desastrosiko hau, begiak puztuta, malkoz gainezkata, ez dit inorrek ikusten, da pixkat intimitate horretan ere ies egin dezakete, baina beti geratzen da norbait. Beti. Eta beti tepatzen duzu ezagunen bat, kaso egitera atorren atazu, kaixo. Baina batzutan ezagun horrek, aurpegi bera du. Ez, musu zapia eskaintzen dizu, eta orduan esaten dezu, ze polita momentu hau. Egia da.
Niri lenguan pasatzen zidan hori. Aspaldiko lagun bat, topatu nuen, egia da, pelikula hasi aurretik zertxoa editzen genuela, baina gutxi, 2 minutu edo ja segituan hasi zen. Eta ondoren bukatu eta, zen mutanik, bakizu klinis bata? Bai, goletxe izan zen. Bueno, nire maite dut ere zinemaldiarekin lotuko dut, pixkate aipatzen ari garen giro hauetatik, zinemaldia ikuslearen ere bada, zinemaldian jende askorekin egiten du norberak topo, eta batez ere azken 2 urte hauetan, eta, bueno, ez dakit, COVID izan dela, nik uda atzerrian pasatu dala, eta jende pilo bat denbora luzez ikusi gabe, eta zinemaldiaren inguruan izan kafe bat hartzen daudenak, izan areto baten atarian topatzen dituzunak, aurkitzen dezu ez, aspaldiko jende asko, batzuk akaso kazetariak eta beste bizitzetan, ez topatu dituzunak beste edabide edo beste garai batzutan, eta poliki iruditzen zaite, bueno, badelako, ez hainbat jende, iaia urtez urte horrelako girotan bakarrik topatzen duzulako, eta zinemaldiak ere badu hori, beraz atzo esan bali manuen maite nuela, larun batean ezkontza izan, eta ez dakizen bat jende topatu, eta besarkatu, eta ezur aragizko harremanak izatea, zinemaldian ere ezur aragizko harreman horiek berreskuratzen ere, gozatzen ari naiz, eta hori maite dut. Beste maite du bat daukat. Azken ordukoa. Ui, azken ordukoa, goiori ez eizan handi aurrera. Miren Agurmeabek, Espainiako Poesia Sari Nazionala irabazi du, Nola gorde errautxa kolkoan lanari esker, eta da lehenengo aldia, euskerazko lan batek, saria irabazten duena. Eta haizu, ilusio pixkat iten du. Jakina, pixkat asko. Bai, zorionak. Zorionak, Miren Agurmeaberi. Bai. Zer marabila. Bai. Zer marabila, Miren Agurmea bezalako jende okitzea gure arte gintzan, literatur gintzan, edo poesia gintzan, edo itzulpen gintzan egiten duela, edarra egiten maitu. Hori, azken ordukoa, ez dakigu beste ezer, baina ez dakit. Jongo dira gure naizeko kideak gehiago idazten eta guk kontatzen. Ados, azken ordukoen estadio municipalarekin harremana eten, segituan izango dago Jorzi Zeia gurekin estudioan, eta Dona Peian Iznitoren maite dut entzungo dugu. Denbora mandizugu, pixkat, izango du entzuleak. Hauek enroiatzen ari dira, ez dena Donaren mesedetan. Bueno, hori, esan beharra dut, hori ere maite dudala, eta eskertzen dizuet. Nire aurpegia irakurtzeko gaitasuna dakazu eta aprobetxatzen zinemaldia eta zinemaldiarekin lotu dituzuela maite dut guztiak, etorri zait justo. Eski pixkat lotxa mate ditu kontatzen, baina nire lotxarekin ingoet. Ez naiz, ni zinemaldiarekin ez dakal loturarik. Kontuatu naiz aurten, inoiz ez dut izan loturarik zinemaldiarekin, eta gaur lagun batzukin hitz egiten bihar biltzeko, azken orduan, eta komentatu dute, goazen pelikula bat ikustea, eta esan dit, inoiz ez naiz zinemaldiko pelikula bat ikustea, eta barkatu, eta kriston batxe baten dit, baina, holako gauza gertatzen dira Donostien ere bai. Bai, Nostien. Eta orduan, nire lagun batek esan du, maitea, orain pena ematen dizune ohitura hori haustea, eta orduan ez beste plan bat egingo dugu, ez dugu pelikularik ikusiko, eta egia esan ilusia hundia egin dit. Ilusia egiten zian, zinemaldiako ohitura hori hartzea, baina ere maite dut bere jarrera hori, ez? Nere ohitura raro hauek. Momentu baten abesti bila galdu nahi, baina pelikula ikustea juntzinaten azkenen, no ez? Ez, erabaki dezu ez. Nere ohitura hori, noiz hausten den. Jun behar duzu, zinemaldi alternatibora. Hori ere antolatzen dute. Agian hori da zuretzat. Ja, ez dakit. Hori ere sartuko da austearen parte. Ja. Enekienik Donostian ere bazu dela dikotomia hauek, ez adidez. Alerta tolosarrismo. Tolosan badago inauteritan eskiatzea joaten denik, eta inauteritan eskiatzea joaten ezkarenak. Saiontan eskiatzera joaten direnak, ez daude gonbidatuta. Kafe hartu gabeko filtro hori lausotu genuen, baina Tolosar inauteri zalez direnak, horiek ez dira inongitorriak. Baina nola ezkaren Donostiarrak, horia lausotasuna nagusi. Baina Donostian ere badira bera, zinemaldia gozatzen ez dutenak, edo zinemaldian beste planak egiten dituztenak. Existitzen ja. Eta argudio antzeko izango da ez, Tolosan jendeak esaten du, eskin auteritan, dena jendez beteta, ez da gize. Hemen zinemaldian antzeko gertatuko zaio Donostiar askori. Nei sortatzen indela baiteko hori dikotomia bat, ez? Ze gertatzen nahi da nire irian. Gero, baino ez naiz jarri, beraz. Gero ere badago jende asko zinemaldian bakarri zinemara juten dana. Hori ere... Jasaldian jasa entzuten dutenek bezala. Ez orduan, ez da idanik. Denetarik dago eta egon bar du. Bai, hori ere. Edo beharko du. Buruz behera, buruaren bestalean.
Ba hori, gertu duzuena gustoko ez baduzue onena munduaren bestaldera salto egitea da. Edo behintzat alaxe kantatzen zuen Lauro Bataldeak bere azkeneko diskoan. Kantu antzungo dugu eta segituan hemen izango gara Dona Peianiz Nitorekin emozioak eta zinemaldia uztartzeko. Bai, zinemaldia inoiz dastatu ez zuen, emozioterapeutak hitz egingo digu. Zinemaldiaz eta emozioez horrelakoa gara bigarren kafean Zeletxe. Mugitu gabe, aizeak ere, ezaitzan eraitsi, lurrean zaude. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiuri, ize abesti bat azkar, bat bi, hiru oianarentzako oraintxe. Baso zaina, ibilbedi. Ai, ba ez, beste daukeratu dut. Ui, bai zen dau. City of Stars. Banik, azalpean badauka, goiuri, eta ondorioz nik, oianari gure izarra ditzen dio. Bai, egia da. Donostia egun hauetan City of Stars da. Tartean oianari esker. Egun hauetan ez, beti. Oiana Donostiarra da, bez? City of Stars. Beti ez dago Donostian. Baina tenden ez dugu kontu. Ez dana. Bueno, jana, epatu dugu ibilizarela azken egunetan, oiko moduan, urtero legez zinemaldiko hainbat filmen aurkezpenak egiten, ondorengo solasaldiak, hainbat ekitaldiren inguruan lanean. Aipatu dugu Horizontes Latinos, zuzendari berriak, zinemira eta saioien inguruan batez ere, hor bada besteren batera ipatu duzuna, aritzen zarela, baina konta iguzu zerke eman dizu atentzioa, egon alda momenturen matorrela azpimarratzekoa. Lehen urtean ere galdetu genizun, aktoreen urbiltasun horrek urduritzen ote duen bat. Nikon hartzen dut eta beti esaten du, ni zinemalian oso urduri jartzen naizela. Baina ez agian aktoreak eta olakoak topatuko dituzulako bestela. Nik uste dut gure lanean, gure kontrolpean ez dauden gauza asko daudela aurkezpen hoietan, hizkuntza aldetik, edozeinek erantzun galdetu dezake nahi duena. Bueno, pixkat hori kontrolpean eukitzea, ez da erreza. Baina niri oso politia iruditzen zait. Eta beti gozada bada, egia esan, gero pelikula aldetik ikusten duzu denetarik, batzu gehiago gustatuko zaizkizu, besteak ez hainbeste, baina adibidez gaur oso polita izan da, pelikula korear bat izan dut, eta gainera zinemaldiko pelikula korear bakarra da, eta izugarria da, hau beti izan da urtero sentitu dudan zerbait, ekipo asiarrak etortzen direnean ze desberdinak diren. Ze goixotasun, ze lasaitasun duten, zuzendaria emakume bat zen, gazte bat, eta oso urduri zegoen, adibidez. Eta publikoaren lehenengo galdera, korearrez izan da, hemengo neska bat, baina Oiane izena zuena, eta irakurri egin du berak 4 urte zeramatzan korearra ikasten, bertan bizitakoa, eta bar. Eta orduan uste oso politia izan dela, lehenengo galdera zuzendariare bere hizkuntzan egin izana, gaur itzultzaile bat zegoen, eta berak egin du itzulpena. Bestela zuk egingo zenuen korearraren itzulpena. Bai, hoxe, korearran asmatu ingo nuke dana. Baina, bai, normalan ingelesez baldin badira guk egiten dugu. Eta oso politia izan da, bai, eta hola beste zerbait kontatzeko aurten, betikoa izaten da, Horizontes Latinoseko pelikulak beti izaten dira gogorrak, oroar, tematika aldetik, atzonik 2 jarraian ikusi nituen gainera bietan, eta batean baino, eta beste sail batzuetan ere iruditu zait, emakumeak protagonismo asko ikusi ditut, Josefinan ere, Masuarez zegoen adibidez, atzoko Horizonteseko bietan emakumeak ziren, gaurko korearrontan ere bai. Neri tokatu zaizkit batzuk, ez du esan nahi eunekoan, ez dakitzen bat izangoen, zoritxarrez orain gutxi izaten data. Baina, bai, Horizontesekoak potentiak, oroar. Eta gero neri iruditzen zait gure, hori lehen aipatuetena maite dutean, ez? Ze politia den, hori kultura ezberdinetako jendea etorri, gaur korearrak, bere pelikulan agertzen den erritual bati buruz galdetu du ikusle batek, orduan erritual horren inguruan ere aipatu du zerbait, eta oso politia da.
gero sentsazioa zuzendari askok beraien bizipenetatik lan egiten ari direla, edo lan egiten dutela. Atzo adibidez kolonbiar batek bere esperientzia pixkaterea azalduzun, eta orduan hori ikusle iristean iruditzen zait zoragarria. Eta lehen aipatu duna, ja amaitzeko, Goiurik aipatu duna kredituena. Bai. Guri aurten bereziki aipatu digute, COVID-aren ondorioa da, baina nik uste zinemaldian geldituko den zerbait dela. Mesez, jendea geldi dadila kredituak amaitu arte ez. Lehen oraindik eromen handiagoa izaten zen, eta gainera, adibidez kursalen ez da zer ikusten, egon dira estropozu batzuk aurten bi pertsonaro dira, nire, bai. Ordun eta kredituak amaitu arte gelditzena guk esaten dugu, bai. Eta nik uste dut badela zerbait ere politia, eta hori bai, ikusten dira hor mugikorren argiak, pizten areto osoan, bai, baina bueno, kuriosoa da hor sortzen denare bai. Eta batzutan kredituetan oso gauza bitxiak agertzen dira, batzutan maskoten izenak, besteetan gaurkoan ikusi dut, taxistaren izena adibidez, ez dakit zuzendaria setera eman duen taxista, ez dakit nori izango zen, baina ze taxista etzen pelikulako pertsonai bat, ez. Gaur, eras una vez en Euskadi ikusi dugu, eta horre jartzen zuen, eskerrik asko zuen ibilgailuekin gure rodajera etorri zareten hoi. Hor ikusten da pelikularen produkzio edo aurrekontu maila ere zenolakoa den, ezta? Astear da ikastear dugun garai berria. Bai, bada kredituetan gastatu eta gozatu beharreko zerbait, eta bueno, COVID-ak ekarri balin badu ere oiana, ea gelditzen den gurean, ez, azken unera arteko. Bai, nik uste dut, lehen adibidez guk ez genuen aipatzen, iaz hasi ginen hori aipatzen, baina uste dut geldituko den zerbait dela. Bai, badirudi goikoi gustatu zaiela eta mantenduko dugula. Bai. Eta gaur ere oiana baduzu filmerik edo lanik arratsaldean? Bai, 8:00 gutxitan beste badaukat, Maroko, Mikado, Errumaniarra da. Eta, bueno, etxeko lanak ditut eta ja pixka prestatu, baina zuzendari berriena da, eta askotan gertatzen da, guk aurretik, prestatu iten dugu, ikusle galdetzen ez baute, guk pixka bat galdetzeko, eta, nik gustatzen prestatzia. Eta zuzendari berriak direnean, eta estreinatu gabeak direnean askotan ze zaila den informazioa aurkitzea. Eta nik entzun nahi nuen zuzendaria ingeles hitzeiten, pixka belarri aiteko, zegero batean hor, kristona zentu dauka, eta ni, naiz itzultzailea. Eta ez daukagu idazteko aukera ikezezer, eta ez dut inun ezer topatu. Orduan dana Errumania zentzun dut, espero dut argi, tamantxo, eta nerekin nola komunikatzea. Ze hor guk beti esaten diogu alba duzue, esaldi oso luzek ez egin, gu begiratu, eta adibidez eukin nuen pelikula turkiar bat izugarri gustatu zitzaidana, Ifi Shafak Arasinda izena zuen, Between Two Dawns, hori zen inglesez, oso polita eta zuzendaria bikaina eta ze jatorra eta ze atsegina gurekin ere, ez horrela ikusten duzu hurbiltasun hori, begiratu egiten dizute, nahi duzu itzuli? Eta hori nola eskertzen den gure aldetik behintzatze. Bestela egon daitezke hor espitxa luze, eta gerozuk ideiatxo bat bakarrik hartzen duzu agian, baina bai, eta espero dut gaurko ere alakoa izatea, beraz, lehenago joango naiz, eta esango diozu, mantxo aritu, Nik zu ondo sentitze aldea. Badut lagunen bat Errumaniarra, eta haiekin ingelesez komunikatzen naiz, oso ondo ulertu zaio. Bai, ez da, ondo. Badu Errumaniarak, latin izkuntza latinoen eragin hori, eta horren berek abesterako edo azentuatzeako moduan, ez dute gure hain ezberdin egiten, eta nahiko errexo jena, ondo izan. Eta hizkuntza aipatzen ari garela, entzuten ari gara, oianak, zer nolako lana egiten duen, ingelesez eta gauza horiek itzultzeko, bere ez den hizkuntza batean lana egiteko, eta denek ez dute hori egiten, ez da oiana? Ez. Aurreko egun batean gertatu zitzaidanagatik diozu, ezta? Bai, hori ere aipatu beharko zerbait da. Eta uste dut, zinemaldiak guri, nire atal honi behintzat eskatzen dio euskara, gaztelera, ingelesa, frantsesa baldin badakigu, are hobeto, pelikula frantsesa daudenean, eta. Baina gero badago jende asko zinemaldian, bertako hizkuntza bera, ez dakiena, edo interesik ez duena. Eta ez dut esan nahi, has gaitezke goitik betik nahi duzuen lekutik. Baina adibidez lehengo gunean gertu zitzaidan kalean,
Bueno, kalean lanean aritzen diren langile horietako batekin topatu, nik euskaraz egin eta dana gazteleraz erantzun, eta nik euskaraz, ez dakit, gauza xinpleak hemendik joan behar dut, akreditazioarekin hemendik, no, gazteleraz erantzutea. Eta ia esan horrek oso gaizki sentiarazen ninduen, eta sentsazio hori nola da posible gaztea zen gainera pertsona hau, euskaraz ez jakitea zinemaldiko langile batek. Hausnarketa hori heltzeko modukoa da, eta bada beste bat heltzeko modukoa, eta zinemaldi hontan besteetan bezala gertatzen ari da. Akaso bereziki, hainbat pelikuletan euskerak duen ez dakite komponente folkloriko edo badirudi atretzoaren zati bat ere badela, ez? Testu ingurua, Euskal Herrian egindako pelikula bada eta euskerak egon behar du, baina entzuten duzu 5.1aren atzekaldetik, ez? Horre ondoko kafetegiko mailan euskeraz ari dira eta protagonistak erabat erderaz. Jakinik batzutan inguru, herri eta garaioietan euskerak beste presentzia bateri izan bartzuela, ez dela azken 15 urtetan asmatu dugun errealitate bat, eta gertatu da zinemaldi honetan, oso nabarmena da Maria Belen kasua, uste dut egun abetan ere ipatu dugula, Maria Jauregi eta bere amaren arteko harremana erabate gazteleraz gertatzen delako, Blanca Portilloren casting hautatzeak baldintzatuta, eta txalotu behar da Blanca Portilloren aktore lana, baita Luis Tosarrena, baina, azpimarratu behar da, zinemaldi hontan, eta ez da zinemaldiaren ardura, pelikula egileen ardura izango da, baina badagoela, ez, euskera batzutan, ez da, desagertarazi xamar, eta gaur, erasona ezen euskadiri ikusi dugu, eta horre gertatzen da, ez, batzutan ulerkaitzak diren egoeretan ere, historiak berak justifika ez itzaken egoeretan ere, espainolez ari direla eta ez euskeraz, eta, bueno. Gero azken gauza, menduzatzen inez. Gero guri ere adibidez aipatzen digute solasaldietan, lehenengo hitza beti euskaraz, saiatu euskaraz hartzen solasaldietan, zaila izaten da euskararen erabilera bermatzea, galdera gehiena gazteleraz direlako, eta batzutan euskarara itzultze horretan, pixkator luzatu, ez luzatu, ingelesez bali mago hiru hizkuntzatan, baina egia da beti esaten digutela lehen hizkuntza euskaraz, baina gero bertako langile askok aurkezpena egiten dunean, gaztelera hutsean egiten dute, orduan horrere kontraesan batzu badaude. Eta ez dakit Goiurik esaten zian langile honengatik edo galaren inguruan, gero pentsatu dut. Ez nik langile horrengatik. Primeran. Aio, listo, bukatu dut. Iana Maritorena, eskerrik asko. Zuei. Berriz ikusiko dugu elkar, ostegunean, Mireia Gabidondorekin izango gara. Zoaz, bai. zureren egitera, errumaniera... Nola esaten da eskerrik asko errumanieraz, bakizu? Gaur ikasi dut korearrez, eta uste dut hori ere eskertzen dutela beraiek, eta berak eskeraz esan. Ez, eta... Multumesk. Multimesk? Multumesk. Multumesk. Bestela galdetuko dio berai. Oida. Oiana, eskerrik asko. Bai, gerarte. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gordona, zinemaldia ere sartu behar dugu ekuazioan. Hori da, saiatu geha. Egia esan, esan dezu ez degula emoziotaz hitz egin, baina eski beti hitz egiten dugu emoziotaz. Beti esate, emozioak hor daude beti, eta ez zinezkoa da. Oianak aipatu du minaldiz, sentitu dut, ez dakize, amorrua, beti daude hor, gauza da, nire tartean, sakontzen dugula pixka, baina emoziotaz beti. Kredituen erabilera gure malkoak lehortuetan normaltasunera edo jenerekin topatzeko emozioak modua beti daude itzultzeko. Orduan, zinemaldian lotzea, gaina hori bez, interpretazioarekin, zinema munduarekin, ikustet, zinema emozioa dela demora guztian, ez? Orduan, hartu dugu Itziarritu inoren elkarrezkabeta baten zatitxo bat horre emozioak aipatzen ditula, eta egia esan, esaten ditun, minutu batean esaten ditu 3 gako oso ez dakit nabarmenak edo garrantzitsuak,
eta proiektutik, edukando la emozionetik horrekin egiten dugu lan, eta beraz, iruditzen bazaizu, ikusten dugu zatitxoa, eta aipatzen dugu. Beno, ikusi, entzun egingo dugu noski, eta ikusi ere, streaming bitaz jarraitzen gaituzenok ikusiko duzu Itziarituño. Después de un montón de probar cosas diferentes, ¿no? A lo largo de la vida, me hice una vez una masterclass con Tim Robbins y nos enseñó su método, que es que solo hay 4 emociones y con eso se juega absolutamente todo en el mundo de la interpretación. Suelo utilizar el azul para la tristeza, el rosa para la alegría, el naranja para la ira, la rabia y para el miedo. Cuando salen las 3 van saliendo a negociar con Tamayo, justo en este capítulo, que van muy estoicas pero van muertas de miedo, entonces, preocupadas, con miedo. Y aquí llega, por ejemplo, Lisboa grita: ¡Coronel Tamayo, bandera blanca! ¡Coronel Tamayo! ¡Bandera blanca! Grita con toda su rabia, pero en el fondo la emoción que va por abajo es: ¡qué miedo tengo! Porque las están apuntando, van descalzas. Bueno, hor Itziarituñok azaltzen du, ez? Nola lau koloren erabileretan, joaten den gidoietan koloreztatzen, bueno, gero interpretaziora bidean edo, zein emozio den garrantzitsuena, batzutan emozio desberdinek topo egiten dute, ez, testu berdinean, eta hori ikusten genuen ere bideoan, eta bueno, azalpen hori, ez, Tim Robbinsen hitzaldi hortan oinarrituta, jaso zituen azalpen horiek, ez da? Hori da. Ze interesgarria izango litzateke eukitzea gure bizitzaren gidoia hori egiteko. Pantxetorri zait irudia, behitu gaur ez dakize emozioarekin, gero hau jarriko ezu, gainetik hau ingo ezu, ez dakit, ezin dugu aurreratu ez dakigu ze gertatuko da, baina egunekoa ez, lotaragoaz, eta batean eukitzea hor mesilan gaur gertatu denaren gidoia, eta horrela, nik uste ulertuko genuke. Bueno, eta artelana ez? Eta koloreak kopetan, adibidez, norbaitekin izketan aizea, eta dauka kopetan... Dauka Kandinski bat buruan. Ez dakit, marratxo naranja bat, eta esatez, ui, edo gero hori. Zer gertatzen nahi da. Bueno, hori badegu, ez? Bai, hori esan barra izan, batzuk nahiko gaizki disimulatzen dugu. Baina gertatzen da, Itziarrek aipatzen duen bezala, eta hori da gakoetako bat, ez, koloreak. Askotan, eta gaina gaur egun emozioen inguruan dagoen industriarekin, koloreak asko erabiltzen dira zergatik, emozioak dira oso subjetiboak, guztiz subjetiboak, ez, pertsona bakoitza emozio bakoitza bizitzen du bere erara, eta oso abstraktuak dira. Orduan, lehenengo, terapeutikoki emozioak pasatzera zerbait fisikora, konkretura asko laguntzen du, zehazten, jakiten ze sentitzen dudan, nola sentitzen dudan, zer egin dezaket horrekin, nora jun bardet, nola bideratu, ez? Eta bestetik, hori manejatzeko, hori adibidez, aurrekin koloreak erabiltzea oso erraixa da, koloreak denok ikusten ditugu, orduan, erraixa da, ez? Formak ere bai, eta bar. Baina ez gertatzen da hor, kolore horiek, emozioekiko koloreak oso pertsonalak dira. Orduan, niretzako agian beldurra batzutan da urdin iluna, beste batzutan grisa, beste batzutan marroia izan daiteke, eta bar. Orduan, niri bai, esango eta arriskutsua, hitz txikian, iruditzen zait emozio bakoitzari kolore bat estanko bat jartzea, ez? Itziarrei balio tristurari urdina jartzea, bere egidoia hobeto ikusteko, perfecto. Baina jakin behar dugu gure bizitza errealera eramaten dugunean emozio bakoitza kolore ezberdina eraman dezakela edo aldakorra izan daiteke. Hori da. Izan ere, Lisa Feldman Barrett zientzialariak ikerketa oso sakon bat egin du emozioen inguruan, eta ikusi du nola burmuinan emozio bakoitzak, pertsona bakoitzean sortzen du zirkuito berri bat. Hau da, nire tristurak, adibidez, ez daka zirkuito estankorik edo fijorik, beti egiten du zirkuito berri bat, beraz, nire tristura guztiak ezberdinak dira beti. Eta horrela, bakoitzak bere emozio guztiekin buruan, ez? Eta gorputzean, orduan, honekin ze esan nahi dugu, emozio guztiak beti ezberdinak direla. Beraz, ezaugarri eman komunak badaude ere, malgutasun hori, eukitzea oso importantea da, ez estankatzeko egiten eta hori zenagonean
eta batzutan horrek laguntzen dit, beste batzutan ez. Orduan, hori aldatzeko, era terapeutiko batean, importantea da gure burua pixat zabaltzea, ez? Jakiteko, bale, egiten dezu hori, baina egin detzazkezu hainbat gauza, zergatik, tristura ez delako estankoa, ez da finkoa. Eta kaso dona orduan, hizkuntzak duen boterea aintzat hartuta, emozioetaz hitz egiten dugun bezalaxe, beldurraz hitz egin baino beldurretaz hitz egin marko genukela, edo tristuretaz, edo amorruetaz, edo pozez, ez? Hori oso polita da, oso poetikoa iruditzen. Egia da, bai. Eta bai, nire oraingo tristura, hau da. Bai, arrazoi zu, ez dut inoizola ikusi, baina asko gustatzen zait. Hartuko izut idea. Baina, Itziarren beste ideia bat da hori, lau emozio basikoa, ez? Itziarrek aipatzen du Tim Robbinsen metodoa, lau emozio basiko horietan oinarritzen dela. Berak esaten du lau emozio, berak esaten du Tim Robbinsen esaten du lau emozio basiko daudela, edo lau emozio daudela. Teoria asko daude, eta hau aipatu dugu aurreko denboraldietan ere bai, teoria asko daude honen inguruan, baina bai gailentzen ari da teoria hori, oinarrizko moduan lau emozio basiko horiek daudela, beldurra, tristura, amorrua eta poza. Eta, baina jakin behar da beste teori bat dela, eta gu Edukando la Emoción proiektutik ere horrekin egiten dugu lan, izan ere oso oinarrizkoak direlako, eta juten direlako gure impultso primario horietara, ez? Babestera, zaintzara, ongizatera, eta horretan laguntzen digu beldurrak babesten, iesetik edo paralizaziotik, ez? Gure burua babesten, tristurak, zailtasunei, minei, gainditzen edo horiek barneratzen era osasuntxu batean, amorrarekin gure mehatxuak edo arriskuak suntxitzen ditugu, eta pozarekin onuragarria den hori mantentzen dugu, eta hori behar dugu biziraupenerako. Orduan hori pertsona guztietan dago oinarrizko moduan, eta horiek lau emozio basikoak dira, ez? Eta gero beste impultso edo energia horietatik sortzen dira beste hainbeste, baina emozio egon daude pilo bat, ez? Nazka existitzen da gorrotoa, existitzen da plazerra, existitzen dira hainbat eta hainbat emozio. Orduan oso interesgarria da oinarri horretara jutea, eta lan egiten dugunean pertsonekin, terapian eta askotan dugun, ez dakit noiz gertatu zaizuen pentsatzen dut baietz, baina egunerokoan ze egiten dugu, intentsitatea handiko bizipenak bizitzen ditugu, eta ze gertatzen da, barruan gelditzen zaizkigu, ez? Eta iristen gara etxean batzutan eta oso nahastuta gaude, ez? Segun ze gertatu zaigun, eta ze gertatzen da hor, hainbat eta hainbat emozio nahastuta daudela hor, kateatuta edo elkar bizitzan. Orduan, hasten geran hori garbitzen edo ordenatzen oinarrira goaz, eta hor, agertzen dira emozio oinarrizko horiek edo emozio basiko horiek, eta askoz errexagoa egiten da hori maneiatzea. Zergatik ditugulako lau ibilbide, ez? Eta emozio basiko horiek edo emozioek ematen digute, zer ikusi handeagate, zer behar dudanarekin, zer nahi dut, ze bide hartu behar dut hori lortzeko, eta ni baldin badakit beldurra dakadala, horrek lagunduko dit asko, jakiten, babestu inbardet, zaindu inbardet, arriskutsua den zerbait bizitzen ari naiz. Orduan, zer egin dezaket hori manejatzeko, eta horrek ematen dizkit pista handiak nahi dudan bide hori aurkitzeko. In your control, lose all fears, lose yourself to the moment, to no one else. Trust me now, let it out, free your soul. You know how. In the dark or in the light, we merge our hearts, day or night. Beraz, beste idea bat garbi geratu zaiguna, azken urte terdi honetan Donarekin zertxo bait ikasi dugulako, bai daudela, ez? Lau oinarrezko emozioiek eta zuei gustatzen zaizuela hoien inguruan lan egitea, baina garbi izan behar dugula, hoien azpitik zintzilika edo ez dakit nola deitu, baina badaudela bestelakoak ere, ez dona? Bai, hor bizi, elkar bizitzen gara gure emozioekin, uneoro, egunero, eta hortxe goaz, ez? Aldegun moduan, garrantzitsua da, kontzientzia, gero ez da kontzientzia gehiagorekin egitea eta bizitzea, importantea dela
jakitea, ez? Norbaitek pentsa lezake, gero eta gehiago barneratu, nire emozioen kaos hori kudeatu nahian, dena orduan eta areta komplikatuagoa da. Eta kaso, arrazoi puntu bat bada, baino ez guztia, ez? Bai, badago puntu bat hor. Ni askotan terapian etortzen denean jende berria, batzuk kaos handiarekin etortzen dira, ez? Behintzat sentsazio horrekin hau gertatzen zait, eta ni askotan kontatzen den lana dena, kaos hori ordenatzea, garbitzea barruko etxe emozional hori, eta gero jarraituko dula aurrera jendeaz. Orduan ze gertatzen da? Kaosaren kontzientzia hartzen duzunean, imaginatu gela itxi bat, kaxapilo batekin, dena desordenatua, hautsarekin, armi-arma sare pilo batekin, eta ze gertatu da orain arte, agian argi hori itzalita zegoela. Eta batean piztu egiten duzu. Eta egitezu, ostras, zen olako jaleo dakaten hemen. Baina ez baizu argia pizten, inoiz ezin dezu hori txukundu. Bai? Orduan, hor dago puntu bat, nun bai esatezu, ke jaleo. Da zenbat lan inbardudan hemen, ez? Baina gero kontuatzen zea esatezula, kaja hau honea, beste hau txukundu, eta lana suertatzen da, pixkat egunez egun, eta azkenean bukatzezu, gela horrekin zu nahi dezun erara, ez? Eta, jasotzen ezun satisfazioa bada zoragarria. Osea, emozioen marikondo. Egia da? Onartuko izu. Baina ez dago oso zior. Gustatzen zaidan ideia, baina, bale. Bale, markatu. Bueno, emozio horrekin ere kudeak eta arna sartu bardet eta digeritu. Terapeuta hitza erabiltzen gabiltza, ez? Eta lehen aipatu dugu hizkuntzaren boterea. Hor ere badera aldaketa bat, ez? Akaso, kutsa horiek antolatzeko argia pizteak ematen duen beldurra, egin beharra, baina kontzientzia maila ere handiagoa da. Eta zinemarekin pixka lotuta, gidoietan askoz nabarmenagoa da azken urteetan terapeuta hitza. Eta gure gizartean ere bai. Terapeutak esan dit edo, nire terapeutak hontan ere asmatu du. Eta hor ere bada ez, akaso, ez dakit, kudeaketa honi heltzeko kontzientzia eta gogo baten errekonozimendua edo ez, dona? Gizarte kontzientzia zabaltzen dijoa, bere ritmora, baina ni 5 urten dijoa zeharo proiektuarekin murgilduta, eta hasieratik hone arte nabarmen ikusi dute aldaketa, ez? Hasieran adimen emozionalarekin lan egiten dut, eta jendea begiratzen nindun, esaten, bale. Eta orain, jendeak badaki zer dan hori, edo behintzat entzun du, ez? Argiago daka kontzeptua. Eta jendea gehiago gerturatzen da esan ez, emozioak egia da, ze garrantzia, igual ez dakigu asko, baino bai dago puntu bat, nun ja ez egun hainbeste epaitzen, atea irekitzen gabiltza. Gero ez dakigu onartuko dugun edo ez, baina atetxo hori irekitzen gabiltza. Eta oso garrantzitsua da, eta argi dago zenolako, zuk diozuna ez, hizkuntza nola hitz egiten dugun, ze emozio jartzen diogun hitzari, asko egiten du horrez, eta gero jaten dugun hortan ere bai, onarpena egotea zineman, kulturan, ate horiek irekita egotea asko laguntzen du, ez ikustea pelikula batean jendea dijoala terapeutaren gana, eta jazta, eta ondo egiten diola, gero emate izuzuria batzutan ere menazuk egiteko zure bizitzan. Baina guaindik, bide luzea dago egiteke, zeguk Instagramen galdetu dugu, ea jendeak emozioak ezkutatzen dituen, eta hementxe jarriko dizuet erantzuna. Ze uste zu gertatu dela? Jendeak ezkutatzen ditu edo ez? Nik uste dut asko, esango nuke. Nik uste dut ezkutatzen ditugula, ni neronek ezkutatzen ditut emozio batzuk. Kontua da, gu gure buruari ez egitea trampa horiek, eta hori ez dakit asko konturatzen garen, ez? Zenei gertatzen zait, batzutan esaten dut, zen olako trampa egin diot nire buruari, eta sinistu dut nire gezurra, eta askotan hortaz ez geha konturatzen, orduan egia esan ez dakat ideiarik. Gure entzule gerantzun dute, eta 169 esan du baietz. Ezkutatzen dituela. Eta beraz, 121 ezetz. Beraz, zenbaki altua da. Bai, hortxo gaz. Ni beti zetet, ezkutatzea emozioak ez du zertan txarra izan behar. Kontua da, konstientek egitea, ni ezkutatu dezaket emozio bat, oraintxe bertan,
pues da momentua, hau ateatzeko dena delakoa, baina importantea da gero horri erreparatzea. Noiz, aldu danean, espazio seguro batean, hori zaintzea, ez? Igual ez da momentua, adibidez ezakit, hileta batean dantzada egiteko pozez. Baina igual poz hori, gero etxean, jarriko naiz dantzan, zergatik bidea eman behar dio dalako. Orduan, eskutatzea berez ez da txarra, kontua da nola egiten ditugun gauzak, ez? Eta beste galdera bat egin dugu, ea zein den bizitzea gehien kostatzen zaizuen emozioa, eta gehien errepikatu dian biak dira tristura eta beldurra. Ostras, pentsatzen amorru bat, egizela hor bai ditu, amorruarekin. Vale. Oso interesgarria dago. Izaten dira orokorrean tristura, amorrua eta beldurra, jartzen dizkiogulako oiei negatiboak bezala. Eta, aprobetxatzen dut ja, denboraldi honetako lehenengo saioa dela gogoratzeko, ez direla existitzen emozio negatiboak, emozio positiboak, ez direla existitzen emozio onak eta emozio txarrak, emozio guztiak beharrezkoak ditugu, eta hor daude zerbaitetarako bere funtzioa dakate. Eta batzuk minarekin konektatzen digute, baino beharrezkoa dugu hori, ez? Atentzioa, arreta jarri behar diogu, ikusteko zein da behaiek eman behar diguten mezua, eta hortik ikasteko eta trastenditzeko. Hemen aritu gara, gustora Dona Apellaniz Nieto entzuten, gure hurrengo gonbidatu ere egonda, gero esango digu gustora edo ez, baina Dona Apellaniz Nieto entzuten, baina gauza bat ziur badakigu. Dona Apellaniz Nieto agurtu eta Maider Oleagarekin hasten garenean, gu ere adia diongo garela ura entzuten. Beraz, Dona, zu agurtu diongo zaitugu, baina guk hemen jarraitugu, edo nahi badezu, geratu hemen, ze abesti hau amaitu eta tartetxoa tartuko dugu, baina segituan izango dugu. Maider Oleaga zinemagilearekin hitz egiteko aukera eta horrela izango du zer. Zer entzuna eta zerkin ikasia. Dona, mila esker, 15 egun barru gutxi ikusiko dugu elkar, eta jarraituko dugu emozioen mundu hau alik eta gure entzulei gehien hurbiltzen. Eskerrik asko. Agur. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. ¡No me comprendes, Osgood! Lo que pido es justicia. Giru es que es, voto es que. Dégage. ¡Sors de ma vie! Eliges sentarte en el sofá a ver teleconcursos que embotan la mente y aplastan el espíritu mientras llenas tu boca de puta comida basura. Hemen da, iritsi da. Espero zenuen irrasaioa. Bilintx. Zineari buruz, jakin nahi ez zenuen guztia. Orduko 60 spoiler baino abiadura biziagoa. David Lynchek aurkeztuta estreinakoz naiz irratian. Ez dago konfirmatuta, Maite. Konfirmatuta David Lynchek aurkeztuta. Hilabeteko 2. igandean, arratsaldeko 8:00 eta zuzenean ezin baduzu entzun. Orain zer. Podcast plataformetan. Ez gemendi muituko. Moztu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hauts mezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia. Jarraitu Naiz irratia sare sozialetan. Hartu zure mugikorra, tableta edo ordenagailua eta bilagaitzazu orain Twitter, Facebook zein podcast plataformetan.
Musika saioak, pilulak, magazinak eta askoz ere gehiago topatuko dituzu gure podcasten artean. Eman atsegite Facebookeko horriari eta jarraitu Twitterren. Naiz Irratia, sare sozialetan. Con arrimo y sin arrimo, todo me voy consumiendo, más por ser de amor el lance, di un ciego y oscuro salto, que fui tan alto, Gure urrengo gonbidatua, esan da bezala prest daukagu aspalditik gainera eta eskertzen diogu pazientziaz eta txintxo gurekin egon izana. Zinema zuzendaria da Maider Oleaga, eta bereziki dokumental zuzendaria, baina dokumentalaren esparrua bezain zabala da bere jarduna. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi zuen, Iruñean, zinema ikasketak ondoren Madrilen, eta euren ostean ikasketa feministak eta generoa masterrare burutu zuen Euskal Herriko Unibertsitatean. Bere bidean hala ere film laburrak eta dokumentalak uztartuta mundu osoko hainbat jaialditan saritu dute, izan La muerte de Sardanápalo, fikziozko laburrarekin, edota Amaren ideiarekin. Honekin Donostiako giza eskubiden jaialdian, zein Mexiko hiriko DocsDF-en lehiatu zen, Morelian eta Austrian saria jaso zituen eta berriro, eta ez da kasualitatez, Mexikon IMCINE saria eskuratu zuen Sitios prestados al aire lanarekin. Esan genezake, eta horrela begira dugula beldurra ere ematen du, baina Mexikok baduela pixua Oleagaren bizitzan, eta baita emakumeak bere zinemagintzan. Sitios prestados al airen, bi emakume ditu protagonista, eta baita oraindik postprodukzio prozesuan den Irrich film laburrean ere, baina badira gehiago, Elbira Zipitria bera izan zuelako esaterako protagonista muga deitzen den pausoan eta ia modu konstantean bere zinema gintzan. Y así toda criatura enajenada se ve. Aipaturiko Irrich ontzen ari direlarik eta Kinkaren estrenoa urten izango dela dakigula, oraindik datarik ez dugun arren, Maider Oleaga gurera ekartzeko aitzakia Quark Bali izan da, herri txiki baten amets handia kontatzen duen pelikula. 2005ean Arabako Kuartango baiaran lehen euskal westerna grabatu zuten, Algo más que morir. Ez zuten dirurik ez talde teknikorik, eta hala ere Almeria Western Film Festivalen 2 sari lortu zituzten. Abentura kolektibo horrek kontatzea merezi zuen. Ongi etorri, Maider. Eskerrik asko ze polita egin duzuena. Eskerrik asko zuriri orduan. Renfeko Albia trenek lurrun makinak ordezkatzen dituzte, behien ordez traktoreak daude eta zaldigurdien ordez irizar autobus modernoak. Horrela ipatuta, Kuartangok eta Quark Balik antzekotasun gutxi dituztela dirudi. Eta hala ere, Kuartango ezin aproposagoa da western bat grabatzeko, ezta? Guztiz aproposa. Bai, ni heldu nintzanean, askar kontuatu nintzan, ze kasualitatea, ez? Hemen western bat egin izana, ez. Oso westerra aurkitzen duzun, heldu bezain pronto. Bai pertsonetan, bai pasaian, trenen gauzetan, aipatu duzun gauza guzti horietan, bai. Pelikulak Euskal Herriko lehen westernaren historia kontatzen du, baina aldi berean esan genezake kolektibotasunari eta auzolanari eskainitako omenaldia dela. Bai, nik pelikula Algo más que morir inguruan jakin izan nuenean, noski lehenengo zinemarekiko Oierrek eta Josek duten grino horrekin konektatu nuen, baina nik uste istorioak duen bere izgarritasun handiena da herritar guztiek bertan egon zirela beraiei laguntzen, ez? Eta auzolan hori hor egontzela, ez? Eta hori da politena nik uste historian. Eta bereziki bi herritar, Oier Martínez de Santos eta Jose Luis Murga Isusi. Behaien ametsa. Bai, hori da. Aipatzen da pelikularen, zure dokumentalaren zati batean, aipatzen dute, Murga, ez dakit, bidegabekeriak gorrotatzen dituen pertsona bat dela. Hoi oso izaera, western pelikuletako protagonisten izaera da. Orduan behak oso bere barnean zuen
pelikula hau protagonizatzea, ez da? Bai, txikitatik ikusten zituen westernak, bueno, nik ere, denak bezala nik uste, edo behintzat atzeko belaunaldiak bezala, nire aitonak, nire aitak, eta txikitatik berak asko, bueno, ikusten zuen western bat, eta guzti zientifikatzen zan protagonistekin, ez? Eta nik uste baita ere badala, garai bateko izate baten zerbait du horrek ere, ez? Hitza ematearena, abentura zalea, gizona izateko modu batzuekin bebai, ez? Eta bera olakoa da, ez dakigu, hori, ez? Oioa bezala, ez dakigu no izazten dan zer, baina horrekin hasi izan den pertsona bada, ez westernak ikusten, eta hori bere izatean dago, eta bera horrela da bai. Eta engainatu zuen herri guztia pelikula bat egiteko. Bai, bueno, nik uste hori gehiago Oierrek eintzula. Ze Jose bada oso barnekoa eta oso nostalgikoa, eta hor, bueno, baina Oierrek justiz kontrakoa da. Oso irekia da, eta pertsonekin, bueno, kuartangon denek ezagutzen dute, bueno, oso, eta nik uste tiraka hori Oierrena dela. Eta egin zuten pelikula, Almerian 2 sari jaso zituen, bai. Eta oraindik herrian eragina du pelikulak, ze adibidez ikusten dugu zure lanean, badagoela pelikula hartako protagonista bat, Laida Burgera, txikia zenean pelikulan parte hartu zuela, eta orain, horri esker, edo horren erruz, zinemarako makillajea ikasten ari dela. Bai. Utzi du hor zerbait pelikula hori. Bueno, pelikula hori egitearen abentura hori zerbait utzi du denen pertsona guztietan. Eske oso historia polita da, eta horren parte sentitzea eta horrei laguntzea eta horrela ematea, gero Almeria joatea, juntzien kuartangoko biztanleri, oza, gehienak juntzian ara. Zema biztanle ditu kuartangok orain? Kuartango baiarak 300, ez da? Bai, holako xo, bai. Eta danak hartu zuten autobus bat, beste batzuk kotxez, beste batzuk hegazkinez, baina enabarteratu ziren Almerian, eta, bueno, Almeriako jaialdiko pertsonek gogoratu dute momentu hori, oso, kuartango Euskal Herria etorri da Almeriara, eta nola da posible, gu pentsatzen genuen westerrak zirela, pues hori, espageti westerra hemen Almerian, baina Euskal Herrian, oso txunditu da geltu ziren. Eta ari gara kuart balitaz, baino aipatu ditugu hasieran aurretik lan asko egin dituzula. Adibidez, eta hau kurioso egin zait, bitxi iruditu zait, kuartangora joan zinen beste kontu batengatik, eta, bueno, westerna egin zutela kontatu zizuten. Mexikotik hueltan, Donostiako etxe batera joan zinen bizitzera, eta han, Elbiria Zipitria bizizantzela deskubritu zenuen. Eta hortik sortu zen muga deitzen da pausoa. Badirudi behintzat, historien atzetik ibili beharrean, istorioek eizatzen zaituztela zu. Bai, eta esango nizuke, gehituko nizuke, Amarin Ideia bai horrela etorri izan Mexikon. Bai, ez da egit, bizitzan niri asko urte zait observatzea eta horregotea, eta historia zalea morrotua naiz, eta lekuetara eldiristen naizenean galdetzen dut, edo horregoten naiz, eta pertsonekin asko hitz egiten dut. Eta nik uste askotan horrek eragiten duela historioak ailegatzea, ez? Adi zaude denbora guztian, ez? Eta zerbait egite dizunean barruan, hau polita da, hemen zerbait dago. Bueno, kuartangoko algo más que una historia, es que evidentea da, oso polita da historioa, ez? Horregi zegoen pelikula bat egiteko aukera zegoela, ez? Eta esan duzu, Almeriara joan zirela denak, eta oraingo hontan, nola hartu zuten herritarrek zuk pelikula bat egin nahi izatea, honen inguruan? Oso naturalki eta oso ondo, bai. Egia da, ni hasi nintzela filmatzen 2018an, eta niko hartangora joaten hasi nintzen 2015an.
lehenengo Oier eta Jose ezagutzeko, baina gero bertokoekin erlazio bat eraikitzeko eta pixkat ezagutzeko baita ere, ze gauza bada kamera baten aurrean jartzea fikziozko pertsonaia bat egitea, eta beste bat oso ezberdina zu izateko, eta ez? Ordu, eta baita ere, espazio ezagutzeko, eta ikusteko zer egin daitekeen honekin, historia honekin nola moldatu dokumental bat egiteko eta historia hori kontatzeko, ez? Orduan ja hori ereki nuen zen konfiantza bat, eta galdu naiz ez. Ez, konfiantza erekizela, eta gustora hartu zutela albizea. Oso gustora, eta ni oso, adibidez, badago pertsonaia bat horre jene deitzen dena, agertzen da nola maiketako bat, eta ni maiketako horretan egon nintzen, jun naiz ez dakizen batetan. Zortekoa ni, bestalde. Beraz, herritarren harrera ona eta zinemaldian estreinatu duzu orain, eta nolako izan da jendearen harrera? Hemen? Bai, hemen. Bueno, oraindik ez dugu estreinatu, bihar izango da estrenoa. Claro, ia da. Gu bizigea... Egia da. Privilegioetan. Privilegioetatik. Bai, zekaro, guk ikusi dugu... Batzu bereziki. Bai, egia da. Ze guk ikusi dugu ezin dugulako, joan bihar, eta... Bueno, egia da, barkatu. Bai, oin arte, batez ere euki ditut elkarrizketa batzuk, eta, ikusi dutenek, gustatu zaiela esan diate, baina, benetazko momentua bihar da, Jose eta Oierrekin, eta publikoarekin, horretarako egin genuen filma, eta berze pasten dan. Nik ezin izan dut ikusi lanak banatzen ditugulako, baina Goiuri asko gustatu zaio, txibatu egingo naiz. Orduan galdera bestera batea plantatuko, urduri zaude? Bai, noski, beti urduri. Gaur egin dugu proba teknikoa, ikusi ditugu irudi batzuk, kristongoa ditut ikusteko pantailan dian, hori izango dizut. Kristongoak, ze pelikula badaka zerbait egiten gertatu zaiguna, eta ikusteko uste dut ere lortu dugula gozagarria da ikusteko, zentzu batean, ez? Eta divertigarria. Eta ez dakit ikusteko handia ditut, eta baita ere jendeari zabaltzeko eta ber ze mugitzen duen hor. Oso divertigarria da, eta Inigo badakizu, ze Inigo lanean ari zela, ni pelikula ikusten ari nintzen, eta... Zati batzuk ikusi ditut, bai. Kaskoak jarrita, eta bere gauzetan, eta ni pelikula ikusten, eta batzutan... Eta, klaro, pelikula zen, ze, karo, hain da naturala, herritarrak behaien artean izketan, nola, duela urte batzuk pelikula bat egin zuten, eta azken finean, ametsa da, baino eromen puntu bat ere badu, orduan... Guztiz. Eta nik uste dut, elkarlan bat izan dela, zinema beti da elkarlana, eta hori horrela da, baina nik uste, are eta zoroago, are eta go gehiago laguntzeko kuartangon, ez? Ez dakit nola esan, hau zoro zaude, baina lagunduko izut zoro zaudelako, ez dakit olako zerbait, ez? Hala ere, pantaila hundien ikusteko gogorrek ere, badu zentzu berezia pelikula hontan akaso. Lehenguan San Limuren One Second pelikula ikusten genuenean, aipatzen genuen gero metazinematografikoa dela, eta kuartbaliri ere gertatzen zaio horrelako zerbait, ez? Zinemaldi batean eta pantaila hundien ikusteak zentzu berezia hartzen du, zinema delako azken finean pelikularen ardatza ere, ez? Metazinematografia hori ere badagoelako, ez? Bai, eta horregatik, niri ere hori oso erakargarria egin zitzaidan, ze westerrak, azken fina da, horregatik ditzen diot ere western dokumentala, western dokumental bat. Bai, nik uste dut taldekideek asko disfrutatu genula pelikula sortzen, oso gutxi ginen, rodajean 5 pertsona ginen, baina gero ere montaian eta asko disfrutatu dugula pelikulari, dokumentala izan da ere, generoaren kutsu hori ematen, ez? Eta baita ere, azken finean zinemari gara gurtaz hitz egiten zentzu baten, ez? Gure lanaz, eta grin hortaz, eta nola egiten ditugun pelikula. Beraz, metazinea eta metawesterna ere badan horri batean. Zan daiteke, bai. Festejando con tus risas cada rato, cada Eta ipamen berezia egin beharko genioke musikari. Pajaroren musikari. Pajaro. Nolatan aukeratu duzu? Nolako izan da elkarlana? Pajaro entzunuen oin dela 3 urte, gehiago, eske denbora oskar pasatzen da. Agian 5 urte entzunuen bere lehenengo bidizkak, asko gustatu zitzaizkidan, pilo bat, eta 2-3 kontzertuera joan izan naiz, hemen Geldoradon, hemen Donostia Mebita Bakaleran, eta, pues, a la antigua usanza, entzunuena esan nuen, hau da,
izan daiteke pelikularen dako banda sonora, eta jo nintzen kontzertu batean, eta neon kaixo, pelikulatik nahi zuen musika egin. Eta hortik aurrera, pues, asteburu bat pasen nuen beraiekin Sevillen, eta hor juntzan banda sonora hau garatzen. Esta noche nuestro amor se está agotando, loco de amores, quisiera morirme. Orain kontuatu naiz, zergatik esan duen Maiderrek oso urduri dagoela. Estrainarekin. Izan ere, pasaden urtean, Euskal Zinemaren Irizarsariaren epaimaiaren presidentea izan zinen. Bai. Orduan, noski, orain beste aldean jarrita, izu nahiko ohikoa izango da urduri sentitzea. Nola sentitzen zarazu aurreko urtean alde batean, orain beste aldean? Oso ezberdina, ez dut ez da pentsatu ere egin, nire normal, ni normalean beste alde, orain gaur egun nagoen lekuen nago, ez? Zen urteko oso berezia izan zen eta oso ezberdina. Orduritasuna ez dator hainbeste hortik, ze, Irizarsariana nahiko zaila dago usteet. Da gehiago pertsonekin konpartitzearena eta pelikula behingoz pantai handi batean ikustearena. Batez ere emozio pilo bat mugituko direlako, pilo bat. Pelikula egin zuten hiru pertsonaia ez daude gurekin, hil egin dira, eta ja koartango nengo dugu emanaldi bat herri guztiaren dako, eta negarra hor dago pilatu eta teatzeko prest. Loco de amores recordando y quisiera poder... Eta noski, zinemagilei, aktorei, ez zaizu egile gustatzen, baina guk egiten dugu, pelikula atari zarete aurkezten, oraindik hori dastatu beharrean, baina realitatea ere bada, beste lan batzuk ere badirela labean. Lehenera aipatu ditugu, 2 film laburrekin ari zarela, bata aurten estreinatuko dela, hori txibatu digu ekoizletako batek, WhatsAppa bota diegu, aizu Ander, hau nola da, zen martxatan dago, eta tira, horietako bate estreinatzearre duzue, urte bukara baino lehen okerrezpa naiz, beste oraindik postprodukzio prozesuan, baina hori ere badira bilan pentsatzen dut, oso goxo landutakoak eta fikziotik eta beste modu batera kaso landutakoak gogo askorekin izango dituzunak, ez? Gogo asko estrenatzeko Kinka, hori da konfinamanduaren inguruko pizatxo bat. Elena Irureta, Maria Isabel Díaz eta Jose Mengotxarekin egindakoa pasaden abenduan filmatuta. Eta oso esperientzia asko ikasi nuen hori egiten eta oso esperientzia polita izan zen. Etxe baten barruan, gu baitere itxialetik atera berri, gauzasko mugitu ziren hor. Eta orain egin dugun Irrich, da guztiz kontrakoa, Suatzako Irlan, udara, udalekuak, bineskan erabe, desioa, jolasa, gozamena. Sekretu bat kontatuko dizuet. Ni Zuatzara joan nintzen nire eskolarekin, eta piba gustatu zitzaidan. Eta orduan, gerora urtero, izena ematen nun, Jaurlaritza kantolatzen dituen udalekuetan, Zuatzara joateko. Eta ez zidaten inoiz hartu. Eta orduan daugator, bihotzean bizkat... Beraz, Irrich ikusteko irrikaz izango zara. Bai. Sinopsia bakarrik irakurrita, eta, Maiderrek kontatu duguna irakurrita, azken finean, bineskan eraben arteko udarako emozio gainezka egiten duen historia bada, ez da? Baina bai, Zuatzaren estetikarekin eta udara giroan, gogo asko piztu dugu hor ikusi dugunean, eta horrexigatik, interesatu gara izuta Kinka eta Irrich nola da biltza, eta hor txuetziko ditugu. Agurtu horretik, Maider, bai galdetu egin izun lehen esarrena aipatu dugu, ez? Esan genezake Mexikok baduela pixua zure bizitzan, zure zinemagintzan. Han egintzen dituen urte batzuk, ez dakit 6-7 zenbat izan ziren, baina pentsatzen dut dokumentalgile batentzat Mexiko badela, ez? Inspirazio iturri badela begiradak asko irikitzeko leku bat, eta bertan izan duzu, ez? Bai ideiak lantzeko aukera, ideiak gauzatzeko, eta lehen aipatzen genuen bezala, ez? Docs DF-en, Morelian, beste hainbat jaialditan ere, aritzeko, ze pixu izan du zure zinemagintzan eta zure bizitzan Mexikok? Zinemagintzan eta bizitzan nik uste berdina izatea dela, ez? Nik uste bere biziko garantzia. Naizena gaur da, hor 7 urte horiek bizi izan da naizelako, ez? Mexiko oso herri berezia da, oso intentzoa, emozionalki lehen egun gara, egon zeate emozioa zitze egiten, emozioak hor oso puntakoak dira.
eta esan duzun bezala da baita ere mundua, Euskal Herritik aterata, beste bizitzeko modu asko ikusi, sentitzeko berdinak askotan, funtsean, baina gero hori nola garatzen diren emozio horiek oso ezberdin, zentzu askotan, eta niretzako bihotz eta burua kriston ere izitzaizkidan bertan bizita gero bai. Guk askotan hitz egiten dugu, gure herriaren, Euskal Herriaren kulturaz, jatorriaz, hizkuntzaz, aintzinatasunaz, eta horrek ematen digun, mundu ikuskeraz, hizkuntza minorizatu batean bizitzeak ematen digun mundu ikuskeraz, baina Mexikok baditu horrelako hainbat mundu ikuskeraek, mundu ikuskera bat egiten dutenak, izan indigenen jatorriagatik, izan kolonialismoaren ondorioek ekarritakoagatik, eta Mexikon barrena batek topatzen ditu, ez mundu ikuskera aldatzeko aitzakiak, mundu ikuskera ezberdinak han bertan, ez da maider, eta hori dokumentalgile baten buruan eta bizitzan pentsatzen dut erabateko altxorra dela, ez? Erabatekoa. Zogun zaitezke Mexiko zure bizitza guztian, eta oraindik gauza asko hor gelditzen dira, oraindik ez dituzunak ezagutu, ze Mexiko oso handia da, hizkuntz ezberdin asko ditu, honek esan nahi du, mundua behiratzeko era asko daudela Mexikon, ez? Eta bertan gelditu zaitezke betirako, eta beti aurkituko dugu zerbait piztutzen duela, zerbait barnekaldean horreri tiraka egiteko. Yo me muero de frío. Cada vez que entra la noche llorona, me pongo a pensar y digo, cada vez que entra la noche llorona, me pongo a pensar. Zorte hon, estreinaldiarekin. Espero dugu inorez azaltzea zaldi gainean, pistolekin, kapela buruan eta kapa batekin. Atzo, Xabier Erkiziak, OGMR-ko zuzendariak esan zigun, pentsatu zuela momentu batean promoziora eta entrevista hauetara idigurdian etortzea, horren inguruan ondu du berak dokumentala, eta legoke gaizki. Bai, egia da. Zergatik ez alfombra gorrian zaldiekin eta... Eta kakapila ziurtatuko zenukerako. Maider Olega, mila esker, izango du elkarren berri, eta esan da bezala, bai ikinka eta bai irritxekin gogo askoz geratu garen ez, film laburrei ere tokia egin bartzaielako euren estreinuetan, txikiagoak izaten diren estreinuetan, izango du gaitzakia bigarren kafean aritzeko. Eskerrik asko zai polita egin duzu, eta zelenako musika polita jarri zen, eskerrik asko. La Lloronarekin Mexikori omenaldi txiki egingo diogu, De Pedro eta Fuel Fandangoren eskutik, baina aurrera egingo dugu, arratsaldeko 5:23 minutu, bigarren kafean gara. De mi llorona, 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 de un campo lirio, el que no sabe de amores, llorona no sabe lo que es martirio, el que no sabe de amores, llorona no sabe lo que es el martirio. Si ves a ricos que ríen, llorona, que ríen al caminar. Si ves a ricos que ríen, llorona, que ríen al caminar. Y es porque a los pobres roban, llorona, toda su felicidad. Y es porque a los pobres roban, llorona, toda su felicidad. Ay, de mi llorona, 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 de azul celeste. Y ay, de mi llorona, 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 de azul celeste. Y aunque la vida me cueste, llorona, no dejaré de quererte.
Irratia. Ene eta enba sindikatuek deituta, dozenaka lagun irten ziren kalera, Hernani eta Usur bildotzen zituen esne martxan. Egoera larria dela eta gutxieneko duintasuna eskatu zentzun genien bildutakoei. Komeni da ekintza sinple horren atzean, zer nolako errealitate bizi den ezagutzea eta gogoratzea. Ene sindikatuko kide den Garikoitzena Zabala agurtuko dugu. Azken urtean bereziki latza izaten nahi da, bai denei karburok eta horrek laneak eragiten duen gasoiek, argindarrak eta hauek egituten igoera guztik, baina gutxi gara urte betera guatzea praktikamente zerealak mundu bainan ikeragarrizko espekulazioarik eta bat bizitzen nahi de faktore ezberdinek tarteko eta kosteak disparatzen haidienak, eta urte bete hontan, esaten dizutena, zelenko deizkenetik hasi zien iotzen, azkenen beste gauza batzutan ez bezala, eozineko iztuen kostu iotzen baldin badia, eta altzairugun gertatzen den bezala, azken prezioan inputatzen da, eta konbenatuta, behartuta daude ordaintza ez, eta baserritarron kasuan ematen da, iotzen di eta igoero itenak, baserritarran gai botatzen diela. Eta orduan, saiak ere ezberdinekin ditu, batipa distribuzio kate handia hau, geuz da pixo handi guartzen nahi die, gure herrine saltzen den elikagai volumenen, eta saltu nahi genduna zen alde batetik, beraiei, erantzukizun zuzena daukatela, eta urratxa eman bat justela, eta inberdinen, oi hartzun pixka bat egin ere bai, gizarte mailan. Kasu honetan, salatu nahi genuen distribuzio denek, parte hartzen dutela dinamika destruktiboa ditzen duen baten, marka txuriko esne esaten zaion hortan. Haidie, kate haundinak, merkaduko haundinak dauzkenan estadu mailan behintzat, izan merkaduna da, volumen haundinak manejatzen dituna Espainiar estatun, eta arek markatzen dola prezioa, 59 zentimoko linealeko prezio bat, eta orduan, haren markatzen do, eta besteak haren markatzen dola aitzakian, baita ere joku berdina sartzen die, 58, 56, 55, marka txuriko da ditzen zen esne horrekin. Eta estadu guztin, baina difentzekin gehien asaltzen den esnea, marka txurikoa da. Ilegala beharko luken jolasoiek, zoritxarru nahiko ohikoak diez, eta orduan bizka salatu nahi genduna zen, utzi dezatela joku urtan kolaboratzei, linealetan prezio duin batzuk euki ditzala esnean, konsumoa esaten dute 70 litrotan daula pertsonako, urteko, 7 euro eta zeigizketan urteko. 70 zentimon esnea ordaindu, edo kasortan 70an, edo 59 esaten da, 10 zentimon igoera. 7 euro, pentsau gaur 7 euro, guten zaizkizula, lehen esan den bezala, gasoien depositu edo kotxeana betetzen duzun aldiko, hori baino diferentzia hondigo, aldiko aiga ordaintzen praktikamente. Eta aiga, zintzilino kolokan jartzen, Euskal Herri basarretarak esnea ekoizten jarraitzen. Kooperatiba industrietako ardura duen esanio, na? Ez dago efiziente galako ez da gizarriken duzuek, baina eta ez guzteiken dugu, kobratu gabe lanikin. Lanain kobratu gabe, eta jendei da guantatzen, bi soldata gatera bat zion, senarre mazte batzune kasun, aurona soldata bakarrakin, eta pusketak eroitzen nien ze baldin badauzke instalakuntzak eta aguantazuz eta ez konpontzen, eta esaten den bezala, erderaz, aguantar el chaparron, aldan bezala, eta horrek ordea dauke, iraungitza data dauke. Jendeak esago, onera dino iritsi nahi, hola ezin da lanen jarraitu. Eta gero hitzeiten zaio errele botaz gaztetaz, ezin daike, gurasok izango jaurrenakoak gazte esango diena. Alde mending numaike, albaldin behazo fabrika hondi bat edo funtzionario. Informazioaren aria. Duzu poloetan, glaziarretan, epelta eroso ginenean, eten dira. Aurkeztu du Iker Laurobak bere disko berria Uda urtaroetan falta zena, eta hau Kilima aldaketa, haren lehenengo singela. Kilimak dituzuenok ulertuko duzu akaso Laurobaren izjokua. Aurkituko nauzulako aztarnak irakurtzen ikasi duzulako eta bihar topa egiten topatuko nauzu basamortuan. Baina ez da kasualitateak gaur Iker Laurobaren kantu jartzea egia da, guk aitzaki gutxi behar ditugula lagun eta kolaboratzailere badugun Ikerren kanturen bat jartzeko, baina honek arrazoi berezia du. Aurreratu du dagoeneko
musikari donostiarrak datorren urriaren 6an Victoria Eugenia antzokian izango dela, bere ametsa betetzen ariko dela. Inoiz inork galdetu zion, ea bere Jon Mugazen izango tezen musikan, eta argi erantzun zuen, duela urte batzuk dagoeneko, ba hori zuela, hain zuzen ere Victoria Eugenian jotzea, eta lortuko du hainbat lagun eta gonbidatuk inguratuta. Eta gu bertan izango gara, bigarren kafea Victoria Eugenia antzokitik egingo dugu gure ohiko ordutegian, beraiek soinu probetan diren tarte horretan, izango dugu aukera Iker eta Olaia, eta Urbil, eta Leire, eta Andoni, eta Maria. Eta Maria Soriazu, eta guztiak elkarrizketatzeko, eta gainera Ikerrekin kantuan ere izango dira hainbat eta hainbat gonbidatu berezigo, Juri, eta aurreratu dizkigute dagoeneko. Lucas Delgado, Izaro Andrés, Joni Camacho, Ola Salvador, edo Eñaute Lorrieta. Eta edo diogu, ze gehiago izan daitezke. Eta zozketa bat egingo dugu guk ere, badugu sarrera bikoitza zuentzako Iker Laurobaren kontzertu hori jarraitzeko. Bai, guk gureak erosi ditugu, baina zuenak opari dira. Eta orainek ez dizuegu esango nola egingo dugun, zozketa hori baina datorren astean, bigarren kafea zinemaldi girotik ohiko girora, zinema ere baduen ohiko girora igarotzen garenean, esango dizuegu Iker Laurobaren kontzertu berezi hortarako, urriaren 6ko Victoria Eugeniako kontzertu hortarako, sarrerak lortzeko zer egin behar duzuen, baina bien bitartean, inork ziurtatu nahiko balu, alako egun berezian bertan egon nahi duela, badakizue, sartu, Donostia Kulturaren webgunean eta lortu zureak, ze dagoeneko ez dira inbeste geratzen Juri. Nahiko gutxi geratzen dira, hasi behar daia bisibilitate mugatu duten horietara jotzen. Hoi da, edo gora, ze eszenatokiaren parean, Besaulkien patioan, ez dago sarrerarik. Egin zure kantu eskaera musikariari. Helarazi mezua 644-632-944 zenbakira. Berriz esango dizugu. 644-632-944 zenbakira. Idatzizko mezuak zein ahots mezuak helarazi guri eta gogotsu jarriko dizugu eskatutako kantu hori. Zure doinuek ere tokia dute musikarian. Naiz irratia. Migrante bat itota hiltzen Bidasoa ibaiaren uretan eta azken 3 hilabetetan antzeko baldintzetan gertatu den bigarren heriotza da, beste migrante batek ere buruaz beste egin zuen Irunen, etorkinekin elkarteak eta bertako Amaia Fontan kidea telefonoaren bestadean dugu. Argiki azaltzen da migrante horren heriotza saiestatzen alzela eta migrazio politiken ondorio latza bat baizik ez dela, bai Europakoa. Noski Europako estadoek badute hor erantzule direla, erantzunkizun handia dute, ez baitute segurtatzen bide segura bat migrazioentzat, eran baita arresiak eraikitzen dituztelak, zubiak eta harrera duin bat antolatu ordez. Bide eta molde gero da zailagoak lanjerosenak hartuko dituztela eta hartzen ari direla, baina froga dugu, bai, orai gero eta urgunago joaten direla pasartea lortzeko eta horrek gaitu kezkatzen noski. Azken hilabete hauetan, metatzen direla jendeak mugan, ezin pasatuz, eta arazolarriak sortzen direla. Pasatu eta lortzen dutelarik, endaiatik Baionarat, bizitzen dute jazarpen poliziala, eta gelditzeak, bueltak egoalderat, regularki behiz igorriak dira egoalderat, gero badira inbat kontrola leku, nola ez endaiako geltokia, train geltokia, autobusetan ere kontrola, eta oinez ari direlarik Baionara buruz kontrolatuak dira, eta gero eta azkarrago da jazarpen polizia hau, guk deitzen dugu da jende eizia.
pasatu baititugu 3 egun, behatzen, ze gertatzen den mugan, eta hor hartu gira, biziki argirela, beltzak dituzela nagusiki kontrolatzen, eta gero bada ere moldea, batzu ez badira sobera bortitzak, beste batzu bortitzagoak, jakinez laster hauteskunde presidenzialak izanen direla, Macron jaunak nahi duela bereganatu eskuineko eta eskuin muturreko boz emaileak, nahi ditu bereganatu, boz emaile horiek, eta beraz gogortzen du bere politika. Badakigu departamenduetan estadua ordezkatzen duten prefetek ukan dituzela konsignak, uko egiteko paperen galderei departamendu guzietan. Horai oso zaila da gaur egun ukaitea paperak. Ulertzen da erreskita laster, hor badugula arazo bat. Zeren Baionarat, pausa zentrorat etorriko diren migrante horiek, kokatuak zen dira, blokatuak hemen, suposa dezagun lortzen dugula testante gineko horiek pasatzea eta pas hori lortzea, beharko dute pasaporte bat, autobusetan, sartzeko, igaiteko, beraz, badugu beste arazo bat. Eta susmoa dugu, laster, Hendaia eta Baiona artean, eta bereziki Baionan, metatuko direla ehunka migrante. Informazioaren aria, Naiz Irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Arratsaldeko 5:38 minutu bai, hemen jarraitzen dugu, zuzenean Naiz Irratiaren eta Naizen gune bereziontan, kursal parean gara, zinemaldiak ere berezi egin duen, bigarren kafearen lehenengo astionetan, 3. denboraldia, iraiak 21, eta noski, iraiari omenalditxo ere egin behar diogu. Iraiak 18, larun bata. Zinemaldiak bigarren eguna du, baina lehenengo eguneko zirrara mantentzen dugu printzipal zinera gerturatu garen guztiok. Gaueko 10 dira. Musukoaren araua eta distantziak mantenduz noski, baina lepo dago 9. aretoa. Eta pelikula hasi aurretik, Iñaki Alforja eta Iban Toledo gerturatzen dira pantaila aurrean dagoen mikrofonora. Hausnarketa bat egitera gonbidatzen gaituzte. Zenbat gauza egin dituze 1980ko ekainaren 11-tik? Zenbat ezkontza, zenbat urtebetetze, zenbat ospakizun? Argiak itzaltzen dira eta volante baten historia hasten da. Hausnarketarako bota diguten data hori ez da ausazkoa. Egun hartan desagertu zen Jose Miguel Etxeberria Alvarez, Naparra, 22 urte zituen. 51 urte pasa dira eta Enekok, Jose Miguelen anaiak biak eta lanetan jarraitzen du. Dolua osatzeko gure hildakoak lurperatzeko beharra hitz egiten du, baina agian hori baino gehiago, gizarte batek bere iraganari nola egiten dion aurre kontatzen duen dokumentala da. Gurekin daude zuzendariak Iñaki eta Iban. Arratsaldeon. Kaixo. Ongi etorri. Eskerrik asko. Gu ondo eta zuek ere bai? Bai, ondo. Hala moduz. Gustoa garen hemen bai. Naparraren kotxea agertu zenean, Jose Miguelen aitak patxikuk volante hartu zuen eta etxera eraman zuen. Eta zuek hortik abiatuta egin duzue pelikula bat edo behintzat, izenburua jartzeko balio izan du. Bai, garaian gu hasi ginen dokumental honekin 2007an, ez? Orduan lehen indusketa horretan zebien Eneko, ez? Eta garaian hasi zan, bize indar hartzen kasuak, ez? Eta, historia guzti honek erakarrita Iñakikin itzen hon, eta komentau nion, hemen historia latz bat zegoela kontatu beharrekoa.
Eta, bueno, holatan hasi ginen biok, Iñakik esan zian eneko bea ezautzen zola, eta beakin itzen gozola, eta, bueno, hortik abituta, bueno, gaur egunera arte, ez, hemen eskuartean dugun dokumentala izan artea. Eta nolako izan zen lehenengo harreman hori enekorekin esan zenutenean guk historia hau kontatu nahi dugu, ze iruditzen zaizu, zu kontatu nahi duzu, edo nola egingo dugu, nola izan ziren lehenengo bilera edo ezakit, lehenengo hartu eman horiek? Bai, bueno, Ibanik esan duen bezala, nik harremana neukan berarekin, Iruña oso txikia da eta elkar ezaguten ginen, eta noizbenka hitzegina geneukan, hor historia hor zegola, baina egia esan da ez geneukan dokumentalaren bukaera, ez? Badakigu historia hau noiz hasi izan, baina ez geneukan bukaera hori, eta orduan, bueno, dokumental bat egiterakoan berdezu, ez? Jakin nun bukatu. Orduan, Las Landasen indusketa egin zenean, igor ikusi genuen dokumentalaren bukaera hor zegoela, eta orduan ja berarekin hitz egin genuen, eta berak argi ikusi zuen, ez? Bueno, bai, ikusten zuen, eta gainera bera prest, bere historia kontatzeko, azkenian oso bakarrik egon dia lan honetan, bere anaiaren bila, orduan, hori dokumentalean ikusten dara, bai, orduan, nik uste dut, posik daudela, ez, egindako dokumentalarekin, eta orduan, batzutan oso zaila da bere zure aurpegia dokumental batean, pantaila arrailoi batean ikustea, baina nik uste dute posik gehatu diala, eta alde batetik errespetuz egin dugu, ez, bere intimitatea, bere etxea, bere sentipenak gurekin konpartitu dituzte, eta nik uste dut guk errespetuz egin dugu, hori izan dagun euki dugun harremana, eta nik uste dut hori isladatu egin dugula dokumentalean. Aipatu dugu indusketa lana, eta historia ezagutzen dugunok badakigu, baina egongo da norbait agian ez duena oso ondo ezagutzen, aipatu behar dugu, hori ez aipatu zuen landatan egintzela indusketa lan bat gune batean, baina oraindik beste bat geratzen dela. Bai. 2015ean, igual fetxak nazte dituten, baina 2015ean usteet ja Iñaki Errazkin kazetaria beste ikerketa baten harira, ez? Sao Paulon zegoen Guardia Zibil joi bat, zesitzen lana indakoa, Guardia Zibil horrekin, zesiteko agente hori horrekin bildu zen, beste zenbait datu zeuzkelako, eta beste ikerketa bat eskuartean zuelako, ez? Eta holako batean Guardia Zibil honek esan omen zion, badakit euskalduna zehala, badakit politikoki nondik jotzen dezun, eta opari bat imar dizut. Eta esan mar dizut, Naparraren gorpuan non dagoen. Eta holako batean hartu zon horri txuri bat, eta hasi zan idazten datu batzuk ematen, oso zehatzak Naparraren gorpuan nun egon ziteken, ez? Horren harira, Iñaki Errazkin harremanetan jarri zen Iruña abokatuarekin, da zenbait jendekin, eta idatzi hori aztertu ondorenen, sinesgarritasuna mantzien, eta Iruin eta beste zenbaitek, jo zuten nekoren gana, ez? Eta hortik abitu zen, prozesu judizial bat, non ja audientzi nazionalera jo zuten, audientzi nazionalera Frantzira jo zon, nolabait indusketa batzuk abiarazi zitzan inguru horretan. Eta egia da, garaian baita Pakok azterketa bat egin zuen inguru hori bisitatzea guntzien, eta Pakok informe bat egin zuen, ez errikutu gabe, eta Guardia Zibil honek emandako datu horien arabera, bi kokapen ikusten zituen, ez? Eta, lehenengo indusketa bat intzan, 2017an, eta toki gune konkretu batean. Eta hor, etzan ez errazaldu, eta, baina bigarren aukera. Orduan berriro baita, audientzi nazionalera, eta, gaur egunera arte, 2017 izan baldin bazan, gaur 2021 batean gare, 4 urte pasa igaro dira, eta bigarren indusketa horren zain dago familia. Eta bitartean, Zeles, ama, joan nintzaigu.
hil egin da, ez? Eta horrek nolabaiteko dramatismo gehiago erazten dio historia latz honi. Zuek ere nola egin diozue aurre grabaketa prozesuari? Hain kontakizun gordina izan, hain zauria inda sakona, pentsatzen dut zuetzat ere zaila izan dela prozesu guzti hau, ezta? Esan bezala Zelesekin hasi zinaten, gero Tamalez joan zen, Enekorekin jarraitu duzue, bertan dago Oier. Zuek zinemagile bezala ze puntutaino lortzen duzue ez dakit emozioak eta lana banatzea? Bueno, gu hasieratik bagenekien bi erronka ezberdin genituela dokumentalean. Alde batetik gertatutakoa ondo kontatzea eta garrantzia handia zeukan ere bai hori, eta gero bestalde batetik Enekorekin eta bere familiarekin horrelako harreman berezi bat sortzea, ez? Azkenean bakarrik beraiekin egon geha azken 5 urtetan, ez? 51 urte daramate Jose Miguelen bila, orduan nik hasieran esaten duen bezala nik uste dut errespetuz, ez? Azkenean zu berarekin bidai hori konpartitzen duzu, Ginebran ekon ginen, induzketan, bueno, denbora eta lekua konpartitu ditugu, eta claro, adibidez hori, Zelesen heriotza ez, oso latza izan zen guretzat ere bai. Azkenian, bueno, saiatzen geha pixkat beraiek bizitakoak guk ere bizitzen eta pixkat ez dakit hori, beraiekin egoten, ez? Bai, gero gertatzen da kaso kurioso bat, eta da, horrenbeste denbora pasatzen duzu gai honei bueltaka, nola baita zure egiten duzu, ez? Ez dut esan behar, familia bezala zuke baita sufritzen duzu, zati, ezin geha euren gorputzetan jarri, ez? Sufrimendu hori jakiteko, baino bai, nola baita ezakit, horrenbeste irakurtzen duzu naparraren inguruan, horrenbeste entzuten duzu, nolabait sensazio hartzen duzu nolabait baita zuk ere ezagutu dezula naparra, ez? Nei personalmente gertatu izan zain naparrarekin amestea. Eta ematen do, betidanik ezagutu dan persona bat izan dela, ez? Orduan, bueno, gertatzen diolako lan bat abiarazten dezunean eta horrenbeste sartzen zanen proiektuan, nolabait baita zure egiten duzu, ez? Eta aipatu duzu Pako Etxeberria, baina badago jende gehiago dokumental honetan, adibidez Kika Zurutuza edo Eugenio Etxebeste eta Eneko bera edo Amaia Irigoien, nola erabaki duzu zein elkarrizketatu, zein ez, nolako izan da prozesu hori? Bai, claro, 40 urte hauetan jende asko pasatu da Enekorekin hitz egiteko eta jende asko pasatu da historia honetatik, ez? Horrelako orduan guretzat oso zaila izan da nork aukeratzea, baino dokumentalen agertzen dien pertsona bakoitzak eta pertsona guztiak historiari zeo zer gehitzen diote, ez? Alde batetik, nik uste dut bizati daudela historian, ez? Alde batetik da, hamarkada horretan gertatutakoa kontatzen aldutenek agertzen dira, eta gero bestalde batetik, gero beste urteak, ez? Bilaketaren urteak. Orduan, guretzat garrantzia handia zeukan agertzen ziren pertsonek historiaren zatitxo bat kontatzea. Eta orduan, nik uste dut agertzen dienak, bai zuk esan dituzunak, edo Inigo Iruin, edo Zinkunegi ere bai, ez? Naparraren lagunak, nik uste dut bakoitzak ematen du historiaren zatitxo bat, ez? Orduan, guztion artean, kontatzen dute gertatu den guztia. Eta kontaketa hori osatzeko zinemak garrantzi handia du edo joera hori ari gara ikusten azken aldian, zinema bidelagun ona dela Euskal Herriko historia ezagutzeko. Zuek ere ala uste duzue? Bai, garai hauetan ikusentzunezkoek garrantzia handia dute, ez? Askotan begietatik sartzen zaizkigu gauzak eta hau izan leke beste erraminta bat, ez? Ez bakarra, ez? Liburuak baita hor dare, ez? Baina nola bait, historietara modu erraz batera ailegatzeko erraminta oso nahi, irutit nere ustez, erraminta oso ona izan leke, ez?
Gerora, gehiago nahi balen baduzu sakondu, adibidez Naparran kasuan, badare beste zenbait liburu, aurrek urten publikatu zen Naparra kasu irikia, esaterako, edo beste liburu batzuk baita badare gehiago sakontzeko, ez? Baina, bueno, gurea etzan, ez da ikerketa dokumental bat, bai? Guk kontau nahi izan dugu, nolabait, familiaren sufrimendu hori, ez? Erakutsi jendeari, ez? Hemen nolabait badaula familia bat, oraindik ere 41 urteren ondorenen, bere anaiaren gorpuzkinan bila dabiltzala nolabaiteko dolu hori hasi alizateko, ez? 41 urteren ondoren, osea, azkar esatea, Bai, barkatu, esaten zen bezala, orain historia asko ateatzen aldea, zinemaldian da joan den urteetan bai, non dago Mikil ikusi izan genuen, eta nik uste dut hau datorren urteetan ere segituko dala azkenean, bizi izan dugun gatazkan, ez? Nik uste dut historia asko daudela, eta beti izaten dugu, puzzle bat izango balitz bezala ikusten dugu, ez? Historia asko gertatu dira, eta orduan gertatutakoa ikusteko, puzzle hori osoa ikusi behar dugu, osorik. Eta orduan, Naparran historia bat da, baina badaude beste ehunka, milaka historia. Eta denak ikusi behar ditugu, zer gertatu den jakiteko. Eta kaso garrantzitsua da izena bizena jartzea historia horiei, ez? Euskal Gatazka izan da, Euskal Herriari buruzko zinemaren zeharkako gaia, eta oraindik ere bada, eta zinemaldi honetan badaudel hainbat lan, 80ko hamarkadako kostumbrismoa kontatu, eta bapatean eta agertzen da hor, eta gatazka, eta kalea, baina zeharkako gai bat izatetik haratago izena bizenak dituen gatazka bat izan dela, eta zehaztasunetara eta historia benetan ezagutzera, ez? Uste dut bestela nebulosa batean kokatzen dugula gatazka, ez? Bai, hor, familia guzti honen, historia guzti honen aurrean familia badago. Ez da fikzioa. Osea, hemen zinemaldin gare, fikzioa asko kontatzen da, baina hau benetan gertatutako zerbait da, bai. Eta nolabait, gauza hauek orain kontatu behar dira. Ez hemendik 40 urtetara, ez? Gaur da eguna, oraindik ere, 80 urte igarota, badaude familia asko oraindik ere, euren senitartekoen bila dabiltzala, ez? Baina, karo, garaioi bizi izan zutena, jaz dare gure arten. Historia asko galdu egin dira. Eta ez ditugu inoiz berreskuratuko, ez? Orduan, nolabaiteko memoria berreskuratu nahi baldin badugu guzti horiek bizi darela inbarraukegu. Eta guain da momentua, eta ja berandu gabiltz. Bai, orduan nolabait inbarreko lan bat da, ez? Horregatik dira, bai, hain garrantzitsuak zuena bezalako lanak, ze nik bertan egoteko aukera izan nuen larun batean esan bezala, eta ni artean enintzan jaio hau gertatu zanen, Naparra desagertu zanen, eta nire inguruan eserita zegoen jendea ere, nire adinekoa edo la izango zen, 80tik aurrera jaiotakoak, beraz, esan dezakegu ez dela historia bat dagoeneko Naparraren historia ezagutzen zuen jendearentzat egindakoa. Ez, gure nahia hoi izan da, ez? Nolabait gaztei, oso ondo esan dezun bezala, garaioi bizi izan ez dutenei nolabaiteko klabe batzuk eman garaioi ze izan ziren, ez? Eta, claro, porque, Naparrak toki konkretu batan desagertzen da, Euskal Herrian desagertzen da, eta kontestu batean, bai? Nolabait, ez da, edozein tokitan gertatu zitekeen, agian bai, baina ez hemen ematen da, ez? Eta ordu nolabait hori azaldu behar dugu. Eta gure nahia, zan gazteei baita erakustea, baina baita ere, adibidez, zergatik ez, Europan gaiaz ulertzen edo ez dakien baten batek pantaila aurrean jarri eta nolabait ulertu dezan, gaineti baldin bada ere, zinezkoa dalako 80 minutuan Euskal Gatazka azaltzea. Eta, gure nahia ez da etzan gatazka guztia azaltzea, baizik eta nolabait gai hau kontestualizatzea, ez? Orduan gure helburutako bat hori izan da ere, bai. Eta beste helburutako bat, badakigu, bazela zuentzat zinemaldian estreinatzea pelikula hau. Eta hemen zaudete. Bai, hasieratik, zakit, plan B bat geneukan, ez? Nahi genuen zinemaldira etorri eta hemen gaude, eta bide luzea izan da, baina egia da pandemia erdian egon da, eta nik uste dut,
pandemia aprobetsatu dugu pixkat ere bai, pixkat gidoia eta montajea hobeto lantzeko talan, baina guk zinemaldian egon nahi ginen, alde batetik oso pozik gaude gugatik, ez, zinegile bizala hemen egotea, gure horrelako festival batian eta etxean dagona, baina bestalde batetik ere bai familiaren gatik, ez? Esan dugun bezala oso bakarrik egon dira 40 urte hauetan, eta historia hemen estreinatzea nik uste dut beraientzat oso garrantzia handia zeukala, ez? Eta horregatik guretzat posa, bikoitza izan da. Bai, eta, ez da bide xamurra izan, urte dezente pasa dira hasi ginenetik, baina bai esan barra dau nola bai guk mugarri edo helmuga batzuk markatzen genituen, ez? Eta egia da, guzti horiek lortu izan ditugula, ez? Hasiera batean, ez dakit, mintegi baten aurkeztu genuen, ekoizpen mintegi batera, eta historia eta lehen teaser bat erakutsi genunen, han zeren, epaimaian zerenak, harrituta geratu ziren, historia honekin, ez, eta animatu gintuzten, zenbait forotara aurkeztea, ez, Sani Saidera junginen, hau La Rochellen, eta ana adibidez, gure asmoetako bazan koproduzio internazionala lortzea, ez? Honekin nolabait lortzen genulako beste merkatu batzuetarako ate hori zabaltzea, ez? Eta horre baita, adibidez, Akitaniako Brai ekoiztetxea gaineratu zitzaigun, edo gukin etorri zan proiektu honetara, eta horretan ebai, oso eskertuta gare, ez? Nahi etena esan, pixkanaka, gero finanziazioa baita, oso, ez dakit, batzui, ez dakit, zerutik eroiko zeizkie milioia, baina guri bitzatez. Eta orduan hori baita jorratu behar izaten da, eta, baina zentzu horretan oso pozik gare, hemen garelako. Osea, gure asmoa hasieratik hemen estrenatzean zen, eta lortu dugu. Hau ere, gaurko egunez estreinatu zen Rape Me Nirvanaren kantu hau, edo disko oso hau, baina ez da gaur agurtzeko daukagun gauza bakarra. Ze gure gaurko azken gonbidatuek ere agurtu behar ditugu, arratsaldeko 6ak gainean ditugu Juri, beraz ez dakit kakapila opa behar diegun, edo eskerrak eman gaur gure horbiltzeagatik. Noski, eskerrak hurbiltzeagatik, eta nik uste dut lortu duzuela, errespetu handiko pelikula bat egitea, mimoa nabari dela, eta eskerrik asko historia hau hainbeste jenderik gerturatzeagatik. Bihotzetik iten dienen lanak olako emaitzak ematen dute. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko bioi, izan ondo. Eta zuei entzule, bihar arratsaleko 4:00 aurrera hemen izango gara bigarren kafean bai zinemaldi giroan gonbidatu gehiagorekin, film gehiago izpide eta noski bazuen konpainiarekin bada, hobe, izan ondo. Aio Juri. Agur. Keep calm and bigarren kafea.